Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Lizarrako remontibal pilotalekutik. Este Jerrira etorri da gaur, Binakako ados pilotaren Binakako txapelketa. Eta hemen izango diren bi partidak eskainiko dizkizuegu, datorren astean ere Baiara berean, Merindade berean ibiliko gara, Arroitzen izango baita orduko jaialdia, baina gaur Lizarran ere jaialdi ederra jarri dute. Eta hauxe kontatzeko asmoz etorri gara. Onaino, hauexek izango dira gaurko bi partidak, lehendabiziko aia da irudietan duzu pantailan, promozio mailako txapelketari dagokio lehendabiziko partida honek, eta bertan Iriarte eta Janire Sotil jariko dira Marta Gomezen eta Alize Sagarduiren aurka, eta bigarrenean berriz maila nagusiko partidan Baiarako pilotari hariko da Amaia Arrastia, etxetik gertu Maili Barrokalekin batera Leire Oskozen eta Naroa Agirraren aurka. Bigarren partida baina beranduagorako utziko dugu, eta gero errepasatuko dugu berriz ere kombinazioa eta sailkapena, baina lehendabizi egin ohi dugun moduan txapelketa honen, promozio txapelketa honen sailkapena ere errepasatuko dugu. Liderrak ikusiko ditugu gaur batetik, Marta Gomezek eta Alize Sagarduik jokatutako bi partidak irabazi baitituzte. Bigarren postuan dira 3 jokatu eta 2 irabazita, 2 Arrantzuolan ariko diren Insausti eta Bertiz, Olatzin Insausti eta Naia Bertiz. Eta sailkapenaren B aldean gauzak garbi dira, bikote batarentzat puntu bat lortu baitu orain arte La Madrid Perez bikoteak, eta laugarren 2 jokatu eta orain arte 2 galduta gaurko bikote gorria, Iriartek eta Janire Sotilek osatu, eta behar bada gaurkoan kontrastenediko partida, goikoak eta bekoak ikusiko ditukolako leian, eta partida garrantzitsua behar bada Ireiderentzat eta Janirerentzat. Oiana Orbegozo izango dugu gaur ere esatari lanetan, arratsaldean Oiana, partida garrantzitsua promozio mailan, bereziki beko zuloan dauderentzat, Ireiderentzat eta Janirerentzat. Arratsaldeon Unai, bai, gaur garrantzitsua, batzuk ja goiko postu hortan ja finkatzeko eta aurra beira jarriko hielako Aliz eta Marta, eta bestientzako bizik mantentzeko ez, aurra beira, eta partidu txukun batekin da partidu behar batekin puntu hilortzi doken bai Sotil eta Iriartek. Galdetu didate, non duten urrengo partida Martak eta Alizek, ez dut erantzuten jakin izan, baina gutxi falta bat zaizki ere. Lasaiago egoteko moduan dira, aurreko biak irabazita etortzea beti delako. Hobea. Bai, beti konfiantza gehiokin etortzea ez, da beste presio batekin jokauko gaur, eta presio horri mantentzeien, nervio mantentzeien partidu on bat eiteko, eta behana emateko kapazak dien. Partida hasi aurretik epaileak bete du bere eginkizuna, txapagora jaurtitzea eta pilotari aukeran pilotak jartzea, hortxe dira Ireide eta Janire, kolore gorria txapak erakutsi da zein pilota aterako duten erabakitzen, eta berehala emango diete aurkariei. Proba dezaten, arratsaldeko lehendabiziko langaia gaur epaile lanetan, Nafarroako Pilota Federazioko Luis Lópezek jardungo du, eta bi partida eder ikusten ditugun, ikus ditzakegun, eta maila polita ematen duten pilotari guztiek, oraintxe pasadie pilota Iriartek aurkariei, pilota ezagutzeko aukera izan dezaten, pilotakadaren bat jo nahi dute Alizek eta Martak frontisean partidari hasiera eman aizin, eta aipagarria behar bada, Oiana jera eta biok ibilizarete materiala hautatzen, eta bizitxeagoak hautatu behar izan dituzue, pilotalekua jokatzen uzten duen horietakoa delako, noblea delako. Bai, hala da ez, lurren nahiko nobli hauketa, aurreko hasten adibidezki urtzun bateako pelotak, pixkat aukera berdi ziteienak partidu txukuntxo bat egiteko pixkat behu showak, hemen pixkat aukera amatezun bizizio jartzeko eta aukera egin da. Distira baduk pilotalekuak, baina hori ez da ezagugarri ona, hemen pilotaleku ez baitute askorik erabiltzen. Ez hori da, gutxi biltzarako izingoa brendu hori.
ederra dago, 2002ko munduko txapelketetarako eraikia izan zen pilotaleku hau izatez, eta eder jarri zuten, berritu ederra eman zioten, eta ordutik aurrera partidaren bat jokatu izan da, 2 pilota urtero xamar etortzen da, data inguruotan bertara, eta gizasemeak ere pare bat 3 aldiz etorri hori dira bertara, jaialdiak jokatzera, baina horrez gainera ez dira hemen pilota leku honetan jaialdi asko izango, baina dira pilota lekua behintzat bat ere aitzakiarik gabea jokatzeko hasi da lehendabiziko partida, eta atzelariak dira borrokan, pilota ahalik eta gehien luzatzen, Sotil sartu da 3 terditik luze, lau terdi ingurura arte, pauso pare bat aurrera eman, eta gozo jo, lautik sartuko da Janire luze. Eta baita Alizek berak ere. Aurrelariak ikusle soil orain arte, sartzeko pilotarik ezpaitzaile etorri. Uste azelariak izango direla elkar hautsi nahian, aurrelariek bukatzeko pilotarik izan ezaten den badakigulako Marta eta Iraide oso sartu zaleak direla jokoan, eta tantoa erraz bukatzeko aukerak badituztela, urrundik sartu da 2 terdi ingurutik Iraide jokaldia egitera, dejada egitera, baina txapazpira joan zaio, eta hortaz lehendabiziko tantoa bikote urdinak lortu du, bat eta huts Marta eta Alize aurretik. Bai, pelota zo batzu joitu ez, atzelaiek norbaino ibili die, eta, bueno, partida hasiera behotzeko ondo etorriko zitzen atzelari. Sake ateratzera dator Marta Gomez, atera du bere lehendabiziko sakea, gaiztoa, Janirek eraman, eta gero sake bueltan aukera izan zezakeen Martak, baina azkenean atzera jotzea erabaki du, aurrera etorri da Janire, eta berriz ere aurretik atzera Alizek ere luze, eta berriz ere Iraidek pilotari pasatzen utzi behar, eta beraz Janikek jo behar, Alizek luze, eta baita lau terditik Janirek ere altuera handia ematen ari zaio pilotari atzelari beteluarra bereziki, pronto sortiko pilota gehiago jo ditu lehendabiziko tantoan ez ezik bigarrenean ere goizuetarrak, baina altuera ematean ikuste badakigulako zergatik den Martak aurrean ez dezan pilotarik izan, urrundik sartu behar izan du oraingoan, pilota jaisten hasi da eta gehiegi jaitsi behar zena, baino gehiago txapaztira joan zaio eta. Bai, azkenen momentuan pixkat nik uste gorputzea sartu zaiola eta ezin izin du ondo jo. Baina, bueno, baita oandik ez di sartu partidun aurrelaiak eta, bueno, aurrenako pelotazio hortan oandik hot samar dara eta perreko zaizke aukera hobek. Bisake gaiztu elkarren segidan, txosta jo du eta pilota erdiratu bada ere eramaterik ez Alize sagartuik eta partidan lehendabiziko aldiz aurretik jarri dira. Iraide eta Janire, bien tartera ateratako sakea, labur ateratakoa, baina hor txosta joaraztera joan da eta ederki lortu du bere helburua. Bai, hoi da, sake politia eta hau Iraidek eta bere emaitza eman du. Beste antzeko sake bat, hau ere laburra, baina ezker paretarik aurkitu gabea, Alizek jaso, gero doido iritsi da Janireren pilotaka da frontisera, Martak atzeratu eta are gehiago orain Janirek berak Alizek labur jokatu du hanketara. Iraide deseroso sentiarazte aldera berriz ere Zunbildarraren zataukera bifareta bildu eta gorputzera jokatu dio, gero Marta gaire sartu da hiri arte, txokoan utzi du baita Alizek ere, oraingoan berak bifareta arroxamarra, kontrakantxatik hankageldian bildu Janire Sotilek eta gero fronti sortitik bien tartera luze, Alize sagartuik, atzelaria eta aurrelaria, tokiz aldatuta ditugu bikote gorrian, atzean baita Iraide eta aurrean Janire eta oraindik hasi badira ere pasa ezin, ohiko kokagunetara, baina horretarako beharrik ere ez dute izango. Iraideri gainera etorri baitzaio eta hor hankapausoa bestela zuela harrapatu du pilotaka da horrek, aurreraka etortzen hasia zen pilotak harrapatu duenerako eta hor erreakzionatzea zailagoa izaten da pilotaria beraian aurretik goiana. Bai, bueno, bilek abitu die ez, azkenen momentu nor pelota horren bileta, bueno, azkenen Iraidek jotzea eskatu dio eta zen izin du hor ondo ekarri. Biak elkarren gainean egon da beti izaten dira maltzurragoak pilota horiek, bien tartera bideratzen dira, baina biak ere gertu pilotatik, biek ikusezakete aukera hartara pilota eramateko eta azkenean ezin bietako inork ere ez.
Da, askotan ja sartuta zauderen jokaldeen zaila izitea kentzia, eta bestia, igual aukera hobia izin dara ja, behan du izitea. Martari da orain aurkariei musika dantzarazten, bipar eta labur, Ireidek jaso eta moztu, gaizto doa, baina jaso atzetik aurrera etorririk Aliza Sagarduik, eta gero berriz ere atzera Ireidek, eta are atzerago Ilota astinduz Aliza Sagarduik erantzun paregabea Janirena ere. Frontisarditik ezkerpareta aldera, hor gainera etorri zaio Janireri, baina ondo ekarri du. Eta gaiztotu gainera, eta atzeraka etorrita jokaldia. Ilota moztuta Ireidei artek, eta hor ezkerparetara hurbildu du pilota. Gaiztotu egin zaio Marta Gomezi, eta ez du ekartzerik izan, 3 eta 2. Bai, hor Ireidek atzak etorrita oso ondo bajadu du, eta txosta bilatuz propos hortaxe junda, eta ondo, eta zaio bai, tanto hau. 3 eta 2 markagailuan aurretik dira, Ireide eta Janire, eta berriz ere sakera dator. Beste sakera, txosakin. Antzeko sakea eta emaitza bera izan duena, 4 eta 2. Bai, hoi da, oain hortaxeana asmatzen nahi da ez, Ireide hor txosto bilatzen, da, oain arte pisak ebintzat holaxe atea ditu. 4. beraz, gorrientzat, 4 eta 2 markagailuan, bere ala izenduko dugu emaitza hor markagailuarekin gora beraren bat izaten ari baikara, baina tira bien bitartean konta dezagun tantoa, atzelariak hoi bezala pilota astindu eta elkarrautsi nahirik, berriz ere urrundik sartu behar izan du Marta Gomezek, eta atzera eta behar bada aurreko partidetan zer nolako emaitzak izan dituzten eta zer nolako joko erakutsi duten kontuan hartuta, gorrien helburu horixe izango da, Martak sartu behar duenetan urrundik sartu behar izatea, min txikiago egiteko, posible baldin bada bintzat. Bai, aldan urrutina, zaila bizitzea ez, eta horra. Alize gaurrin arropadun hortan, eharki zabaldu du pilotoi. Atzetik aurrera etorri da azkar, erabakimen handiz, Marta gertu zuen pilotak eta berarentzat ere egokia izan zitekeen, baina ikusi du zabalean zuloa balia zezaketela eta ezkertzear paregabea ireki du zabalaldera. Bai, Alizeko hor aurrera jotean nien guzta ez hor jokaldita sartzia eta gaina ondo moldatzea eta kontu ibilera izango horrekin. Tanto batera jarri dira beraz, Bizkaitarra eta Nafarra eta beste tanto bat jokoan, eta orain ere aurreko tantoetan bezala atzetik eta behartuta, akaso behartu egieztut esango, baina ez, jo nahiko zuken bezain egoki jokatzeko, urrundik eta behartu antxean jotzeko beharrarekin izan duten Marta, eta gero azkenerako aurkariek galdu dute pilota Ireideri, txapazpira joan baitzaio, eta launa, beraz, markagailuan ekarri dute partida. Bai, hor azkenengo jokaldi hortan, txapagaineko hortan Ireidek ematea junda eta hor pixka jasotzea junberreko pelota gehiago zen azketik zetorrelako, baina, Eta sake hau, benetan zitala izan da, indarrandian ateratakoa, fronti sardira, baina askotan indarrak erreakzionatzeko ez du. Nahi beste denborarik ikusten eta Janire saiatu da, pilotara heldu ere egin da, kolpea tira bai, baina azkenean eramaterik ez, indarrak batzuetan aldea marka dezake sakean. Bai, azkenen hor biziatatako zen da, askotan atzetik kendu nahian ematea jutegea eta hor behar aldaitegu. Berriz ere antzeko sakea, hau laburragoa eta ezkerparetaren ingurura aterea, berriz ere bien tartera gaizto, Janirek ezkerrez altxa, eta sagartuik luze, 3 terditik 4 terdi aldera eman, gainera etorri zaio Janireri, baina bikain atera du gorputzetik, eta hau ere gaizto jarria izan da, Alizek eraman, Ormabikoa frontisardira Ireidek, hanketara berriz ere moztuta Martak Ireidek bien tartera labur, Alizek jaso, eta orain Janire dator aurrera, 3 terditik gozo luze atzera, 4 terdi inguru arte, 5 eta 4 denetik hanka geldian Alizekio eta eman, eta baztertu gainera, eta pilotak da horren erantzun azkenean ez da frontisera iristeko modukoa izan,
pilota gaiztotzeak batzuetan tantoa ere eman dezake. Bai, azkenengo pelotazo hortan oso goitik zetorren pelota, eta pareta itxatxita hildako pelota zanda zailetzan ekartzeko, eta ezin izin du frontuxea hilau Janiren pelotazo horrek. Atzean egindako lenda biziko tantoa izan da Alize Sagardu birentzat, irekita ere aurrez Dotore egindako beste bat ere badu, eta orain arte atzelari beteluarra da Janire Sotil, orain arte Janire Sotil da atzelari beteluarra. Markagailuan estrenatu ez dena, tanto kopuruz eta ez egindakoz eta ez galdutako ez. Bestela bi aurrelariek egin baitute pilotaren bat, tantoren bat eta baita bakarren bat galdu ere. Ireidek egindako bi ditu, biak ala biak sakez eta galdutako beste horren beste, eta Martak egindako bat ere badu, sakez tital baten ondorioz aurkariei zaila jarrita eta galdutako beste bat ere badu. Etenaldia eskatu dute Ireidek eta Janirek markagailuan aurretik jarri zaizkienez urdinen bolada geldiarazteko. Zutitu dira epaileak hala eginduta atxeden satetik lau pilotariak, eta ea bada berriz ere partidan sartzerik izaten duten, ez talde erabaki horra inondik inora, baina ez dute hasierako dinamika bera. Bai, azkenen hasieran pixkat hotz Samarda berenen ez parte tanto gozo azkar jutea bat eta bestea, eta hor guain pixka partidun sartuta ja pelea hortan daudela, oendiken bi tantonaldi ez da ezerre. Atzelariak horta honesta berriz ere, frontisardiko pilota atzeratu Janire Sotilek, eta gero bien tartera jaitsi Alize Sagarduik, ezkerrez Sotilek altxa, eta berriz ere kantxaren erdialdera bideratuta edo bideratu nahian edo gauza bera egiten hasi da pilota urrundik bajatzen Alize Sagardui, baina txapazpira joan zaio urrundik sartu behar izan du, eta aurrekoak konfiantza emango zion jokaldi molde bera egiten ahal egintzeko, baina kasu honetan ez zaio aurrekoa bezain zehatzatera. Ez, aukerako zen nahi izan naiteko, eta ez zaio ondo batea. Oraintxe galdu du berak lehenda biziko pilota, eta berriz ere 5 eta 6ko emaitzarekin, tanto bakarrera jarri dira gorriak, hasiera honetan alaxe ari dira, batzuk aurretik jarri, bestek partida ekarri eta aurretik jarri berriro. Marta eta Alize launakora arte ezpaitira, launakoa gainditu arte ezpaitira aurretik izan partidan estrainako aldez, eta gero berriz ere pare bat tanto jokatu, 6 eta 5koa apurka ekartzen hasi, eta oraintxe dute bigarren tantoa jarraian egitea lortuko balute partida seinako emaitzarekin berdintzeko aukera Iriartek eta Sotilek, eta alde horretatik partida gogordoa. Hasieran Oianak lehen aipatu duen legez ez dira oso bero partidara sartu, baina orain badirudik da sartuak direla, eta pilotalekuaren ezaugarrietara ohitu ere egin direla Oiana. Bai, hori da, zeran beti kostatzen pixkatez, da segunda ze fronto egiten dian, eta hemen ez dauke salida asko, baina jartzia kostaitea batzutan, da guain jarmendik aurrea ohitu dela zemuz moldatzeen partidu aurreako. Aspalditxoko partez, tanto piloteatuari da izaten, atzelariak bereziki partidaren zama hartuta, tantoaren zama hartuta, eta gero hor lehen egin izan duen bezala pilota bien tartera jaisten saiatu da, hanketara jokatu dio Ireideri, eta hor hankagaldian harrapatu du bien tarterako mozketak Ireide, eta altxatzerik ez du izan. Zeraman behar bada indarran dirik, baina askotan hankageldian jo behar izaten diren pilotak ez dira eramateko gozoenak izaten. Bai, hori da, hankak ondo jarreta ukitzea asko bale jo, eta hor hankagaldi xamarren jo du, eta behar aldin dio. Berriz ere, berdinketari gabe bitan doz aurretik bi urdinak, eta beste tanto bat jokoan, orain ere aurrelaria behartu nahi izan du pilota moztuta Alizek ez dio emaitzarik eman, baina gero kontrakantxa ingurutik Martak bildutako pilotak airez sartzeko gogoa biztu diontza Ireideri, eta hala sartu da, baina pilota jo besterik ezin izan du egin.
Antxe eskuan bertan geratu gaitzaio pilota, 5-8 eta 5 esan da, eta purka badoaz, markagailuan aurrera, oraintxe dute, 3 tantoko zuloa zabaldu duten honetan alderik handiena markagailuan, eta pixkanaka badoaz, markagailuan aldea zabaltzen Marta eta Alize. Bai, hor Martak bildutako pelota hartan aireak ikusi du hor, utxuni ez zehola txokuen da, gaina aireako konfiantza handia duke eta ondo moldatzea Iraide eta horta honda baino behera eta zaio. Indarra eman dio pilotari Martak kontrakantxatik bildu duen horretan eta ez zen erraza. Indarra handiz doazenetan berriz ere lehen esandakoa aipatzera etorriko gara orain halakoak biltzea eta orain ere gaizki jo du Martak. Indarra eman nahi izan dio pilotari, altuera behintzat eman nahi ikotzion indarra baino gehiago, baina gaizki jota bat ere efektu honik ez du hartu, parte honeko efekturik ez du hartu pilotak. Ez gainek arreta gainetik entzea jundela pelotoi, baina ezkerpa eta jodu aurrena eta ez zeuken berraina indar frontixea jatzeko. Partidako lehen pilota aldaketa egin berri dute oraintxe Iraidek eta Janirek eta pilota berri honekin orain arte erabili gabea den honekin zer nola moldatzen diren, sake gaizto aurrezatera dituen beste bien antzerakoa Iraidek, Alizek jaso eta berriz ere bien tartera Alize zegoen tokiaren ingurura bideratu du pilota Iraidek eta atzelariak protagonista beste behin ere. Frontisardikoa Janirerentzat aurrera etorri eta aurretik hiruterditik atzera lauterdi ingurura eta dilindan jarria gainera ezkerparetan. Janirek ezkerrez jaso beste zafraldi bat, biterditik 5 ingurura Martak, ezkerrez Janirek altxa bien tartera indar handiarekin eta hor pilotaka da bakarrak tantoa erabat aldarazi du eta zabalaldera indarra. Zabalaldera bideratutako hortan indarra eta pozoia, ezarri dizkio pilotakadari Marta Gomezek aurrean zuen pilota Iraidek eta ez zuen esperoko noski Zabalera hain indartsu eta hain bizi joko zuenik eta konturatu denerako etorri da azkar asko, pare bat pauso atzera etorri da Iraide, baina azkenean begien bistatik galdu du pilota eta gaizki jo behar izan du jodu bai, baina ez frontixean geratzeko ainako pilotaka da. Bai, hoi da. Martak behin goietan netxo jokaldea ez. Zabalea hor oso bizi atatzeu eta ez usten harrapadu eta ez zindu jau. Doi iritsi da Iraideren pilota frontixera honengo onberak mozteko aukera, bien tartera Alizek toki berera Zabalaldera ireki, Iraidek ezkerrez bildu, berriz ere Zabalaldera, ez zine aurre aldera etorri hau ere ekarri du, baina aukerakoa geratu zaio Martarentzat. Hau ere jaso Janire Sotilek, Iraide da hemen tantonetan defentsalan handiena egin duen orain arte, baina berari oraintxe etorriko zaio. Txokoan goxo utzi, ez zuen aparte pilota Alize sagarduik ere, baina 2 eta 3 laurden ingurutik ez abiatzea erabaki du. Eskuiloko bikaina erakutsi dugu orain Iraidek eskuinez hor goxo pilota hilik uzteko eta tanto ederra lortu du. Ez zen erraza jasotzeko hain goxo doazen horiek ere bertan uzten baitute efektuaren laguntzaz pilota hilik. Bai, hoi da. Tanto oso polilla joko du ez. Aurrek alde hortan bizi biridi alde bat eta bestea eta Iraide bai ikustea jokoak gogoekin daola. Jokatzeko hor aurre alde hortan da aurrena atakin dago defensa lan hona hain dut eta bitu bukaera oso politia mande jo dejada horrekin. Eta txapelketa honetan zehar erakusten ari du den joko moldea erakusten ari da gaur ere alduenetan sartzen eta jokaldiak egiten saiatzen ari da behintzat eta nik uste joko erasokor hori gaur ere aterako duela, kontua da ez dela erraza, Marta bezalako abiadura zale bat aurrean duenean. Bai, hoi da, eta aurreneko txapelketa du hemen, eta ondik ikasi beharra uzko gauza, baina ikustea goguekin daola eta emeateko moko maila emateko modun daola. Eta lehen sailkapena gainbegiratu dugunean aipatu dugu, biak galduta dituztela eta laugarren postuan direla, baina hemen oraintxe partida ikustera sartu den zaleak jarraitzen ez bagaitu ez dezala pentsa lanik egin arazi gabe galdu dituztenik 2 partidak, Olaberrian doi tanto bakarrez galdu zuten eurena
Iriartek eta Sotilek, eta lan ederra egin zuen berezik Iraidek, eta partida isteko aukera ere izan zuten une batean, eta gero Botillero lanetan izan zutenak, haren aintak esan zion, hemen partidak 22 arte ez dira bukatzen, jarraitu beharra zegoen, eta azkenean behar bada hor konfidantzaren lana ere izango zen, partidatik aterako ziren, deskonektatu egingo zuten, eta gero kontura aterako aukeriak gainera etorri zitzaizkien, eta etortzeaz gainera pasa ere egin zituzten, eta aurreko partidan ere ez zuten maila kaskarrik erakutsi beraz lana eginarazi diete. Partida honen aurretik ere beste bibikote aurkariei. Bai, uste da, oain kanto oso ona joko du, eta geho paretako behar batekin, Marta ezin izin da ondo ailagu, eta frontuzien txapagainen jarri pelota hori. Aurrelariak ari dire izaten, behar bada jokorik alaiena eta aipagarriena erakusten ari direnak, aurreko kuadroetan jokaldirik gehien egin dutena gaiek baitira, eta tanto sorta eder bat, bukatu dute biek alabiek ere Iraide gehiago Martak baino, sakez bi eta tejadaz eta biparetaz bana, eta Martak orain arte indartsu zabalaldera bideratutako bat eta moztutako beste bat besterik ez ditu, eta gauzak ala berriz ere oparitxoa orain Iraidek aurkariei hor sakea atera duenean ez du, pilotaka da horrek 3. kuadroko arrastoa gainditu, eta sakez falta egin da tanto zuzenean aurkarientzat. Bai, hor sake motziena izan da azkenen arrisku eukitzeu betire horrek, eta hauengun motz egiten da. Eta berriz ere Marta ohi dueneran hasi da tantoa lantzen hasieratik sakeka izto batekin, gero eramaten direnak ere aurrean lan erraztagoa ekar dezaketelako, jokaldia bukatzeko garaian eta. Bai, sake hon batek geho bigarren pelotako da horretako aurrela jaite. Eta Alice ere lehen ikusi dugu, ezker zeharra, ezker paretaren ingurutik zabalaldera irekitzen, baina txokoan mozten ere ongi dakilen hori egiten ahalegin du da, ez pio kolpaketa horrek espero eta nahi izango zuen emaitzarik eman, eta orain gero gozoa izan du, aurrean pilotaka da gozoa izan du aurrean Iraidek, bien tartera luze moztu du, eta abiadura emandan kageldian sartu behar izan du, zelan edo alan Alize sagarduik, eta ezin izan du azkenean, eta 9:10 eta berriz ere badatu zela. Bai, hoi da, eukigu epean aulun etxe hori partidu hortan, momentu hortan, beste gaine etortzizkene, baina berriz hemen die, 10, eta ikuste Iraide hor jokoako gogoz dago, gauzak askotan arriskatzen da beti utxu failu egiteko arrisku gehiago gitze, baina asmatzen nahi da baita, eta pelota gozez eta janire atzetik oso ondo da eusten, ematen, eta konfiantzakin aurre inbera hoke. Eta beste sakea gaizto bat? Bai, hoi da, azkenengo falta egin du, eta askotan horri buelta ematen zaio, baina... Bai, batzuetan buruan hiltzetuta geratzen zaizu alako jokaldiren bat gertatzen bada, eta hurrengo sakerako beti horrek pilotariari eragiten dio, beldur handiagoarekin eta konfiantza hain nabarmenarekin ez baita joaten falta egin ondorengo sakera pilotaria, baina ez dirudi, esan ez bagenu eta zaleek ikusi ez baluten ikuste oraintxe sartu benak ez zuela pentsatuko, aurrez falta egindakoa denik Iraide. Ez, ikustea, goguekin gaur konfiantzakin ikustea eta pelota gozez, eta... Baina aurkariek ere ez dute, lana erraztu nahi, gorrien lana erraztu nahi horranketara jokatu dio. Antonen azken zatigan birritan Martak Iraideri, eta gero atzean partidaren hasieratik ikusten ari garen zein gehiago horretan ari dira buru belarri sartuta Janire eta Alize elkarri pilota errazik utzi nahi ez baitiote, eta gero aurrean aukera etorri zaio tanto egiteko Iraideri, eta Frontisaren erdialdetik zabalera bideratuta tantoa lortu du berak, 11 eta 10 jarri dira aurretik Zunbildarra eta Beteluarra, eta antza pilota hori altxatzera joan denean min hartu du Martak, badirudielako min duela hor zabalean geratu da, eta ez dakit zer duen altxatu da behintzat, baina belaunaldean
kolpe txarren bat hartua izango da. Ez dakit, bihurrituko zuen hanka, ez du ezer antza denez, Jera Iturriaga hurbildu zaio eta ezezko keinuak egiten ari da, baina badirudi ondo dagoela, buruarekin baiezko keinuak egiten ari da, eta tira hori beti da pozgarriago, baina alere sustotxo hartuko zuen, bota den hartan min hartutakoan. Ez dakit, Belaune golpi edan, o txorkatilea bihurritu du? Biak izan daitezke, Praka gora igo du lenda bizi eta ezker eskua Belaun bueltara eraman, eta gero orkatik ere batera eta bestera ari da mugitzen. Keinu ezkorrak, buruarekin keinu ezkorrak egiten ari den bitartean, eta ez dakit hor odo lapur bat ere nabari zaio Belaun ingurutik, beraz behar bada Belaunean hartuko zuen kolpea hor batzuetan pilotariak beldurrik ez du izaten bere burua lurrera bota eta pilota altxatzen saiatzeko, eta nik uste pilota ikusi ere egin gabe bere burua lurrera itxuan bota duela Martak, kolpea hartzezakela buruan izan gabe bota den unean, baina azkenean min hartu duela, baina badirudi ez duela ezer. Ezezko keinuak egiten ari da, baina tira, behintzat jarraitzeko modua izan dezakeela iradoki digute bere buru keinuek. Bai, hoi da. Azkenen sustutxuak eta iziteio, baina, tanto galdutago penare bai, eta hemendik horreko tanto berriz esartzean. Zutitu dira lau pilotariak, eta nik uste botilerolari esan diola Alizeren aita dute botilero okerrezpan naiz, eta nik uste esan diola ez duela inolako arazorik hor buruarekin hori esan dio, ez duela jarraitzeko eragozpenik, eta berriz ere badoala, apurka kantxara. Bai, hoi da, oain berriz tanto hasieratik hasi eta tanto beharba joko ezkio hoi berriz ahazteko modundan. Jokoan egin ohi duen moduan sartzeko aukera baldin badu nik uste azkar asko kenduko zaiola burutik. Bota izanaren mina Martari, eta hala behar du pilotariak beti ustekabeko sentsazio gazia buruan izatea ez delako beti, ez delako jokatzeko onena izaten. Ez, eta alare be, ikuste, movimentun dana ez da antzematen da berriz jokuako prest daola. Partida karga handia, darama aste honetan antza denez, eren egun damu Bizkaiko txapelketei zegozkien partidak jokatu baititu sexta hon, eta gaurko izango du asteko 3. partida, baina badirudi ahaztua duela lehengo mina, hanka ere behar bezala arazo hori gabe luzatzen duela esango nuke, kanporetik begiratuta ez zaio errenik eta nabari, eta beraz hori beti da albiste ona hor tantoa zertan amaitu den ikusi duzu, pilota gehiegi loratu du Alize Sagardu ikuste hor ematera, pilotari ematera joateko asmoa izango zuela, eta eman nahi horretan gehiegi, behar baino gehiago arrotu eta luzatu duela. Bai, pelota arrotzea junda ez, azkenin hor goiti bueltan da belki, esago nuke baita Ireide jokuan ez sartzeko hor jokun sartzenen pelotantua bizitu iteula, aukera sortzeko eta pixka gainetik pasatzeko oso arro bota du eta gora juntaino. Beste dejada bat, txoko aldetik txoko aldera, eta horrez dakit Marta eramatera joan den, eta hor eramatera joan denean horkatilak berak ez dut dion utzi, pauso ematen geldi geratu baita. Ba, ez uste eta harrapadula, mostea da dejada horrekin Ireidek ikustea. Pelota hartutakon bukatzeko goguekin, da gaina asmatzen nahi dela Ireide eta konfiantza osoz, tantuek aurrega egoztepean markagailun. Eta ondo dabil, nik uste beraiek ere sumalezaketela behar bada irabazi beharraren karga, baina nik uste ez diotela askori begiratu sailkapenari. Bueno, da hobe ez, askotan tanto eta presio gehiago jokatzeko izatea, eta ez da nahi izatea, baina nahi gabe burun ikuitza eta nahi hemen eukiko baina ikuste eta seratik baino
oain hobeto aidiela. Eta sartuta dira partidan, eta hori ere beharrezkoa da, aurrez Martak eta Alizek Maleni eta Alejandrari zer nolako sarraski egin zieten ikustea besterik ez baitago. Bikote honen kontra hasieratik sartuta ekiten ez bazaio partidari joan daitezkeelako azkar joan ere. Bai, arrisku horrotea, baina bueno, oain bestaldea eroida tanto hau, aurre galde hortan buku bizin ibili eta bueno, berriz urtinentzako aukera. Pilota bizi moztu du Martak eta abiadura ematea badakigu bere jokoaren ezaugarri ohikoenetako bat dela, gaur ere saiatu da, min egiten abiadura baliatuta eta orain ere lortu du bere helburua. Pilota moztu duen horretan. Eta berriz saiaukoa ez, hor minitea betire azpitiken bizi biltzeulako pelota da. 11 eta 13 markagailuan eta hor epailearenera joan da. Pilotetako bat eskatzera, bi izan ditu aukeran, bi jarri dizkio aukeran epaileak eta ez dakit hau berria izango den edo aurrez eurek ateratakoa. Baina zalantzat ikusi dugu Marta, behar bada abiaduraren aldetik irteera handiagoko bat bilatu nahi izango zuelako saskian, orain hanketara jokatu diote aurkariek eta bien tarterako horretan gainera etorri zaio eta azkenean atzeraka joan da azkar pilota eramaten ahalegintze aldera, baina ez du lortu. Hor deseroso sentiarazi du hanketara eta gainera jokatuta Iraidek Marta eta azkenerako tantoa lortu dute. Bai, da. Beste lehen hori ezin ditu beste pare bat olaxe ez. Atzeaka gainea etorri zaizkonak eta ondo jarri iztanak eta beste tanto bat gorre jentzako. Eta Sake hau ere lehen atera duen baten oso antzekoa. Sake bueltan txokoan geratu zaio jokaldia egiteko aukera polita Iraideri eta txokotik zabalerako dejada batekin tantoa lortu du. Baitu, hiru bat bintzat baitu hola zabalea botatako eta ikuste aurreneko beira untzaio baino beste gainentzeko gainien da gaina ez usten arrapado ditu Marta gehienin da lortzen nahi da hor zabal hortan tantoek. Lau saio egin ditu Iraidek bata galdutako izan da, txapazpira joana Oianak esan bezala eta beste hirurak oso antzekoak, elkarren oso antzekoak izan dira. Zabal aldera eta efektuaren bidez aurkariei zaila jarri asmotan dejada edo jokaldi bihurritu xamarrak eta hiru horietan lortu du bere helburua eta behar bada aukera garbirik etorriko balitzaio, halako oren bat gehiago egiten ere nik uste saiatuko litzatekeela Iraide. Bai, ikusteak, goguekin daula eta atzatik gene bauke segurtasuna ja nire oso seguru da, peloteik galdu gabe esate bateako eta betire konfiantza emate horrek zure jokalditan sartzeko eta asmatzen nahi da. Hala da, Janirek egindakorik ez du, baina galdudakorik ere ez, eta horrek beti ematen du aukera eta orain txokoan pilota utzi du Iraidek eta zabalean izan ezpada ere txokoan lortu du bere helburua eta tantoa eta berriz ere txoko aldera pilota eramatera joan den hartan min hartu du Martak, orain ere zutitu da. Bai. Eta ez dakit ezote den beste kolpe txar bat izango. Ez da bila hor zorteko kolpeekin, kolpe txarrekin Marta buruz-buruko partidetan izaten dira halako etarako aukera gehiago. Baina oso denbora tarte laburrean birritan ikusi dugu minduta lurrean. Malkoren bat ere irten zaio antza denez eta dejada horren bidez, tanto Gorriek esan bezala, baina nik uste markagailuaren arduradunak ez duela. Eguneratu 15 eta 11 zen lehenago eta tantonekin horrein txeman diete 16garrena Gorriei. 16 eta 11 baitituz eskerrak kanpotik zenbaketa ere egiten dugu, badezua da inor joko zonpo utzen badu tantoren batek beste euskarri bat ere izan dezan markagailua zertan den jakiteko. Bai, hoi da, markadoreko ez konturatu harren epaile ere jokoz kanpo harrapa duela ustez eta
gu geunden atento hor. Urrundik horrez dakit Alizek zer egin nahi izan duen orain, zaio pilota gozo etorri behar bada dejadarako azpitik ere bazetorren eta alakoetan jokaldiak egiten ausartzea ere bada. Harrigarria eta nik uste horretan saiatuko zela. Bai, pelota ekartzea juntala uste ez da egit, ez da ondo jarri. Eta, bueno, baita nik uste bestia ikuste gorrik konfiantza oso gindare eta dana atatzen zaila eta behi berriz peleizkete partidutik piskada atea indiela eta, bueno, bain etenaldi hori eskauta piska zentratzen berriz behan jokua bueltatzeko. Etenaldia eskatu dute orain, euren bigarrena okerrezpa naiz Martak eta Alizek eta garai honean eskatutakoa. Konturatzerako 6 tandoko zuloa zabaldu dietelako aurkariek eta batzuetan alako boladak eteteko onak izaten dira etenaldiak. Eta behar bada horren bidetik eskatuko zuten handik bueltan erreakzioren bat egiten saiatzeko. Bai, hoi da. Hoi nahi zitea baitzete, etenaldi horren bueltan atzetik guzten dake reakzionatzea. Eta, bueno, ikustana, partidu aseratik joku alda dela eta gorrik oso seguru eta gaina asmatzen nahi diela. Eta urdinek berriz, ondo hasiarren guain utxeite batzukin, pixkat ezin bilauta uekuek eta partidutik pixka datea eta ikustea. Eta azken bolada honetan Marta sartu ezin da dabil eta behar bada bikote urdinean hori denez joko alda dezaken ezaugarria Marta sartzen ez ikusteak aukera gehiago ematen dio bikote aurkariari min egiteko. Eta horretan ari dira partida hasieratik saiatzen, Marta sartu behar duenetan ere urrundik sardadin eta behartuta ahal dela. Bai, hori da, nik uste bi bikotiek hori dela saiatzen baita, atzelaiek goitik pasan nahien. Baina, bueno, Martek horra aukera gukitin hartzen igual ez ditu asmatu azkenengo hauetan eta gorri berriz behan oso ondo da asmatzen nahi dira, eta bai defentsan tokau zaienen da bai bukatzen. Eta behar bada jokoa zertan den ikusita bikotearen nagusitasuna atzelarien gandago. Eta gakoa behar bada ere bai, aurrean pilota garbiak utziz gero, aurrelariek uka dezaketelako orain iraide saiatu den bezala, baina bueltan gaizto jarri dio gainera bideratutako horretan Martak iraideri, gero Alizek eman eta Janirek pilota zail bati eutxi fronti sardikoa gero, iraidek lagundu dio irez Janireri, Martak atzera eta orain benga Janire esan dio iraidek atzelariari, aurrera etorri da Larraun Baiarako pilotaria eta berriz ere aurrealdetik atzera bideratu du jokoa. Pilotaka da horren ostean, Alizek egin duen bezala, fronti sardikoa gero Janirek Alizeri eta Alizek lauter ingurura, abiadura handian eta alakoxe altuerako pilotaka da Janireri eta orain gehiago ematen, Alize ari zaio pilotari eta eusteko lanetan Janire da buru belarri sartuta, etorri egingo zaio Martari tantoa bukatzeko garbia izan zezakeen aukera jokaldi horren ostean eta gero iraidek azken unera arte gorde du deja da. Alizek jaso eta pilota ireki eta gero airez sartu da iraide pilota horren egaldia etetera, ez du bere helburua lortu baina. Ez hor ja jokun sartu indazioen ez, eta boleakin ikusi aurretik konfiantza aukela eta presak atira dio, ja ikusi hor minin zekela, baina bera juntzaio. Eta berriz ere beste pilota baten bila eta orain lehengo burua uste bera gorrientzat, bata ala beste atera eta ez dakit hor zeren alde egingo zuten, lehen ere Marta bere ikusi dugu orduan Alizaren laguntzarik ez zuela pilota erabaki nahian, bizitxo atera dute lehen eta ez dakit orain aukeran dituzten lauretako bizien ez zuzen aterako jokoari begiratuta, jokoaren pilotarien jokoaren ezaugarriei begiratuta biziak eman dezakelako aukera. Marta aurkariak behartzen hasteko. Bai, bueno, ezin laike ez, gainetik basata Janire kastigatzeko atzien, baina nik uste ez daukela olako salidaik eta alde handi gabe izango dela.
Esku orpoazio du Martak eta Zabalera atera da, aukera garbia pilota mozteko Ireiderentzat. Martak ekarri Zabalaldea zaintzera joan zedin eskatu dio Alizeri, baina gero bien arteko komunikazioak huts egin duela, ikusi duela esango nuke Ireidek, eta azkenean atzera jotzea erabaki du. Airez sartu da Marta, baina ekartzerik ez, 18-12 eta kasu honetan tantoaren irakurketa ona egin du Ireidek. Bai, hor aurrein harrapo nien, baina azkenengo pelotakada hortan nik ustet Zabalea botako dutezun, pentsatu duela Zabalen aurretik indazuzkelako desente, baina atzea bizi jau pareta sartu du eta horretzin izin du ekarri ematetek. Eta alako ezan ere odolotza behar da, askotan Zabalaldetik eraginkortasuna emandako jokaldiari uko egin behar izaten baitzaio bestela jokatzeko, baina kasu honetan aurkariak nahasteko balio izan dio pilotakada horrek Ireideri, eta aurkariak nahastearen bidetik etorri da tantoa bera ere. Bai, eta hortan nahi da asko ez, moitzen nahi da, ezker eskubi hor txokoa Zabalea bilatzen da, eta bueno, gaina miniten nahi da, eta bestie nun jarri ez dakilela bezala, eta bueno, emaitze ematen nahi zailek horreile. Eta gaur esango nuke beste partidetan baino sartuago eta eraginkorrago bai, Ireide behintzat eraginkorragoa dira, eta min handiagoa egiten berak ogi dituen jokaldiekin, baina maila hobea erakutsiz ere ari ote den esango nuke. Eta orain ere Martak zerbait badu belaun inguru horretan, eta berriz ere praka gora igo duenean odola ikusi diegu, beraz odol arrasto horiek belaunaldetik datozkio Martari, eta urratu xamarrak dauka. Bai, urratu xamarretik. Txarra hartua izango da, beraz, Zabalalde hartan. Partidon aserati dauke urratu hori, ikusi zaio lehen hori galtzen hola zeuken da, bueno, igual lehen golpe hartan igual berritu intzaio gehiago. Baina, bueno, zer uste partiduako hainbesteko eraginik izango honik. 13 eta 18 eta berriz ere orain aurkariak nahasten joko eurenera eramaten Marta ikusi dugu. Aurrean Alizek moztutako pilotari gero atzera jota. Hemen baiti osegida Martak, ala aurkariak zigortu dituzte. Eta kontua lortu dute, 14 eta 18 eta bizkanaka, bitanto egin dituzte elkarren segidan. Eta badatoz hauek ere, oraindik ere tartea Zabala da, baina badakartea apurka. Bai, oandik partidu izteko falta da, eta bueno, bizkana nor tanto junezkio aukerak indadu bai, urtinek oandike. Martari aukerako etor dakioke orain, atzera luze. Hiru tardira aurrera etorri behar izan du hor Janirek, espero baino irtera txikiagoa izan baitu pilotakadaren boteak, baina ongi jaso du. Nola nahi ere. Atzelariak orain elkarrekiko lanean eta leian, elkarri pilota txarrak jarri eta aurrelariari aukera garbirik eman nahi gabe partida guztian zehar aritu diren bezala. Hiru terditik Alize sartuko da luze atzera. Lau terditik Janirek jaso eta terdingurutik atzelariari laguntzearen Martak berriz ere atzealdera eta baita ezker paretaren ingurura ere. Oraingoan bildu eta bien tartera gaizto jarri, ezkerrez Janirek aurrera etorrita jaso. Etxaren erdira jaitsi, Ireidek ere moztu eta gero txokoaren ingurutik Zabalera irekitzen hasi da Alize, baina txapazpira joan zaio. 19 eta 14 eta gaur jokaldi horrekin ez da biltzorteko, lan ere bat ireki du eta toki berera joan zaio txapazpira eta orain ere gauza bera pasa zaio. Bai, hor Ireidek jeitxita bazartzea zijoan pelota hortan, jokaldi ditea junduna Zabalea eta zailezan ez, esku ondo sartu bertan da. Eta bueno, ezin da txapa gaine jarri eta 19 garranak horregentzako eta sakia. Eta sakeak hemen asko balio du, buruzburuko partidetan ere zer nolako garrantzia duen badakigu, baina aurrelari sakatzaile onak direla ikusita, hemen sakearen abantaietxoa izateak ere tantoa bidera ezake alde batera edo bestera. Sakea duen bigotearen alde beti ere.
Bai, sake hon batek beti ekartzeu erretxe hau. Erreztasun neba urrungo pelotak adako eta, bueno, hemen etortzea hola aukerak. Marta gaukerakoa du orain, bien tarte da jaitsi eta atzera etorri da Ireide Janire urruntzela sumaturik edo, baina azkenean jasotzerik ez du izan, azken unera arte itxaron behar izan dio bestela ere jasotzeko zaila izango zuelako, kokatuta egon gabe horietara sartzeak beti duelako desabantaiatxoa eta hor konturatu denerako jasotzen ahal egin du denerako gainera etorria zitzaion. Ezkerparetak abiadura guztia kendurik pilotari. Bai, hor pixkena atzeak etorri bera ezin duta, hoi zailak izitia askotan bintarteko ditan aurrela jentzako ekartzia. Eta, bueno, ezin du txapainen jarra Ireidek. Eta beste tanto bat konbezentzat eta sagardu birentzat, 15 eta 19 markagailuan. Eta badatoz, apurka lehen ere tanto bat egin dute, baina gero gorriek berreskuratu dute sakea, eta orain egindako honi besteren bat gehitu diezaioketen Alizek eta Martak, edo bestela lehengo bide beretik jarraitzen duen partidaren bilakaerak. Alegia tanto honi gorrien beste batekin jarraitzen dion partzialak. Ireide sartuko da, ezker zehar arroxa marra, kontrakantxatik Martak ezkerrez bildu, orain Alize sartuko da, bitardidik luze atzera, eta berriz ere Janire gazten du, eta ikusten da pilota ulendik erabilia dela, eta ez duela hasieran besteko irteerarik zoruan asko geratzen ari dela. Bai, ja baitu pelotazo batzuk jotak, eta antzema zaiotan lan pixkatin berrekoa. Atzelariak elkarra utzi nahirik, frontik sartiko pilota ugari, bideratu dituzte batak zein besteak, eta inork orain arte ezin nahiko zukeen beste arrotu, Ireideri etorriko zaio orain aukera bien tartera indartsu, baina pilota ateratzen ez dela badakite haiek ere, eta ala aurkaria prestatu barik harrapatzea ez da erraza izango. Kokotuta baitaude eta nik uste espero baitute. Espero dutela gainera. Zer nolako botea egingo duen eta horretara jarriak direla, ohituak direla. Bueno, saiatuko ez, hor aurrin harrapatzuen jokaldin batekin bukatzea, baina ber, zemoz modatzen. Orain arte jokaldietarako aukera askorik etzaie etorri aurrelariei, baina behar bada hemen tantoaren bilakaera aldatzekotan halako jokaldi azkar eta espero ezten batek izango du. Horretarako aukera gehiago egiteko eta aurkariak ez ustean harrapatzeko aukera gehiago. Atzelariak baina lanean, bien tartera dotore bildu du. Alizek, baina gero Ireidek jaso berriz ere ezkerparetaren ingurura. Ezkerrez Janirek ekarri, oraingoan laburrago boztu. Janire aurreraka etorri da eta aurretik atzera jokoa berriz ere. Tanto luzea doa hau ere ezkerparetara hurbildua Alizek. Janirek ekarri eta Martak biterditik atzera lautik sartu da. Janire sotil pilota hiruterdiaren inguruan jartzeko. Alizek zabalaldera, Janirek bertara joan eta jaso. Gaizto jarria gainera. Jokaldia zabalaldera Ireidek, baina kanpoan izan dela, esango nuke kanpoan izan da bai, gaur olo txantzun baitugu zabalaldean, baina nahiko berandu. Adierazi du kanpoan izan dela epaileak, 16 eta 19 eta hemen badoaz apurka aldea murrizten urdinak, eta orain ere markagailuaren arduraduna badabil nahikoa Praketx, markagailua ez baita, 15 eta 20koa, 16 eta 19koa baino, epailea bera dabil okerrezpa naiz markagailuaren lanak eramaten eta nahikoa
Gaizki dabil kontaketetan, 15-20ko emaitza islatzen du. Markagailuak oraindik ere, eta ea bada, zuzentzen duten, bateko eta besteko zuzendu dituzte. 16 eta 19. Eta tira, eskerrak hemen begi baino gehiago badiren markagailuaren emaitzaren atzetik. Kontua kontu hemen markagailutik gatozen partidaren egoera kontatzera etenaldi eskatu dute Iraidek eta Janirek, eta nik uste garai honean eskatua izan dela apurka etortzen ari oitzaizkie Marta eta Alize, oiana. Bai, eta gero baita azkenengo tanto oso gorra izan da luzi, pelotaka da askoku, eta orduan urrengo tantuei fresko voltatzeko urrengo tantuako ondo etortzea olako deskansua hartu berrek. Marta Gomezek izango du ondorengo sakea, atera berri du eta lehen esandakoaren bidetik hemen sakeak balio handia izan lezake, partidaren amaierara iritsi gara, azkenengo tantoak besterik ez dituzte behar, baina sake bueltan Iraidek bien tartera pilota zaila jarri du eta Alizek altxatzerik ez du izan, 20 eta 16, berriz ere 20 garrena, eman diete, orain bai 20 eta 16, beste pilotaka da gaizto bat Iraidek. Bai, hor bizi eta oso gaizto jarri. Eta horretan fin dabil gaurkoan, baztertzen eta pilota zailak jartzen. Bai, asmatzen nahi da. Gaur konfiantzakin ikustea eta asmatzen. Bi tanto besterik ez dituzte behar. Gorriek txapelketako lehen puntua luketen erdi esteko sake hau ere gaizto doa, makurtuta erantzun behar izan dio sakeari, hasieran izan balitz. Jasoko zukeen akaso, baina amaieran gorputza behartuta dagoenean ez dira jasotako errazak izaten. Bai, sake zaila ezan ez, pareten sartuta eta oso azpitik baino, esan dezuna freskotasun hori falta danen zaila bizitik jo lanak atzela jok. 21 eta 16 beraz, hause izango da, Iraide Iriarte gaurko partidan, balekoa baldin bada behintzat aterako duen azken sake, eta balekoa ez balitz ere, azken sake kolpea luke, bada tira. Hau ere lehengoaren antzera, hirugarreneko arrastoa pasagabe geratu da. Bote txarra egin dio orain hortxe harinatzaio, errepikapenari begiretan ikuste hor bote txarra ere egin diola pilotari, eta azkenerako bote txarra egiteak ere batzuetan ekartezak sakez falta egitea. Bai, eta gero azkeneko txaloik india puskate nervioik etortzea batzutan da danan ere egin izan duzu. Partida bukatu nahia ere bai, askotan tanto bakar bat egin behar izateak ekarri goituelako partida bukatzeko gogoa, eta hala helmuga beti ikusten baita apur bat lauago, baina ezin izan du, eta hemen Martak berreskuratu du sakea, eta partida itxita ez dagoenez borrokan jarraitu behar dute. Itzali gabe eta partidatik irten gabe. Bai, partidu buko arte segi berra da, ikusi ditu bueltak txapelketa honetan promozioan, eta bineak lehengo mailan eta segi berra da bukaera arte. Kontrakantxatik bildu Marta Gomezek, Iraidek jaso, eta horrengoan ezkerrez sartuko da Alize sagardu luze, Janirek erori dago pilota Zorontitzena jarri du, horrengoan zabalaldera indarrandixiagoarekin, eta atzera Martak, hau ere gaizto doa, baina jaso, eta berriz ere bien tartera luze, Iraide bere tokitik atera du, pilotaka da horrek, baina azkar etorri da berriz ere aurrera. Bien tartera labur, gainera etorri zaio Alizari, baina jaso, eta hor doido iritsi pilotaka da frontixera, eta alakoetan boteak egin dezakeen efektu ez du kontuan hartzen pilotariak, batzuetan espero baitu frontixera ez iristea, eta kasu honetan nik uste erlaxatzearen poderio zetorriko zitzaiola pilota galtzea. Bai, ustez jarrita egotea lakoan askotan bote oker horrek zuztea errapatzea jo, eta hoxe, justu horraztu horreko pareta, eta zaila gelditzei hori askotan jasotzeko. Eta 18 eta 21, eta ez dakit ez ote zitaien
Olaberrian gertatutakoaren mamua burura etorriko Ireideri eta Janireri alaxe galdu baitzuten 21 eta 16 edo 17 aurretik joan eta partida azkenerako atzetik aurkariak etorri eta ezin izan zuten itxi. Eta orain utxala gauze jokatu beharra dago. Partida itxi nahi baldin bada behintzat, hau ere gaizto do, baina Janirek ekarri du, baina Zabalean amako pilotak geratu zaio. Martari bien tartera luze, txostegin dio pilotak, baina ongi jaso du Janirek eta gero beste Zafraldi bat atzera. Alize Sagarduik, Sotilek jaso. Marta sartuko da orain beste pilotaka da luze bat atzera, nik uste lauretan eskuetatik behartuen edo justuen bera dela. Janire Sotil dela askotan ari baita keinu ezkorrak egiten eta hori jakinek nik uste atzelaria kargatuko dutela. Hemendik aurrera nola Martak ala Alizek. Aurrean Ireidek pilota garbirik ez da izan. Bai, oain tantoetan ikustea ez, atzea kargau nahi duela, bilegatzea idea kargatzen eta hoxe, seguru jugatzea eta txapa gainean justu izin da, baina buena. Moztera ziola esango nuke. Ona eta da. Marta gainean izan da azkenean nik uste hor egin duen eskukeinu gatik moztera joango zela indartxu, baina azkenean mozketa baino dejada atera zaio. Doi hau ere frontisean, efektua ere ez mozketa edo dejada arrunt batek izan ohi duena eta horren ondorioz berriz ere pilota eraman ezin da geratu da Ireide eta hau eraman ezin da, hau egin ezin da berriz ere arriskua do. Partidak eta hau ez dakit ezote den izan labur hirua ez dakit pasa duen. Baietz iruditu zaio epaileari, hemen ari gara eta aurrealde horretan ez dut esango guk ikusmen honik ez dugunik, baina esango nuk ez duela pasa, hiruko arrastoa. Aurreti iruditu zaigu guri, baina ez dakit epaileak. Aurrealdean epaileak izaten du jokaldien ikuspegirik onena eta okartzen denean ere bereak balio du. Eta bateko eta besteko hemen arriskua du partidak, arrisku latza. Tanto bakarrera etorri baitzaizki aurkariei konturatzerako atzetik joan eta gero Marta eta Alize. Eta hemen bukatu beharra dago. Tira, oraingoan Martari erori zaio pilota indartsu mozten ahalegindu da. Baina ezin izan du 22 eta 20 txapelketako lehen puntua honen bestez. Ireide Iriarterentzat eta Janire Sotilentzat eta elkarri emandako besarkada horrek dena ezagundu, orain arte bide guruztetxoa pasa dute eta irribarreak ere ageri du garaipenak eman dien postasuna zareago beharrezko zutela garaipena eta honek txapelketan bete etean sartuko ditu. Ba, eta bueno, postasuna ez puntu hoi bintzat lortzi ez, beak leheno aurretik induen lan horren emaitze bintzat, eta gaur induen lana oso ona izin da. Bikote bezala oso ondo jokau du, aurretik Ireidek lan ona inda, nahaztu tanto eta bukatzen, eta atzetik Janirek oso seguru jokau du, eta seguridade horrekin Ireide beti aukera hobek etorri zeizko, eta urdinek barriz, momentu askotan, zulo ibila ezin da tanto bukatzeko, eta momentu batzutan partidutik atatara bai. Eta bukaera naiz da arriskua ikusi deun bukaeran hor azkenengo tanto batzuk suertetzko kautako batzukatik, tanto batzuk indituen urdinek, gorriek irabazi du azkenen da, poza ikuiko bai. Partida gogorra izan da, azkar asko errepasatuko ditugu. Partidak utzetako zenbakiak, Ireidek egin du denetan gehien bien tartera Zabalera atzera eta biparetaz bana, moztuta bi eta dejadaz lau eta sakez beste hiru ere bai eta galdutako lau izan ditu orotara. Janirek geure kontuen arabera ez du egindakorik izan, baina galdutakorik ere ez, horrek nik uste adizera eman dezakeela zer nolako sendotasuna erakutsi duen gaurkoan atzelari beteluarrak. Martak tantoren bat egin du, baina partidaren bukaera aldera
jokoan sartu ezin da utzi dute eta sartu behar izan duenetan ere hasiera baino are behartuago ekin behar izan dio erasoko jokaldiak egiteari eta hala ez da beti erraza izaten. Sakez zabalduta eta atzera jota bana amaitu ditu, moztuta beste bi ere bai, orotara 5, galdutako bakarra izan du. Amaieran 22 eta 20koan galdu duen hori izan da, alegia eraman gabe edo erasora abiatua zela galdu duen pilota bakan eta bakarra. Eta Lizek ere tantoren bat egin du, 3 orotara, irekita atzera jota eta moztuta. Eta galdutako beste 3 pilota izan ditu, azken emaitza 22 eta 20koa izan da Ireide Iriarteren eta Janire Sotilen alde, eta eurek lortu dute txapelketan lehendabiziko puntua. Eta honek ondorengo partidara begira konfiantza eman izango dio bikote gorriari. Bihar dute ondorengo partida, ura ere garrantzitsua. Antzugolan, gero aipatuko dugu zein izango den, baina biharko jaialdiaren kombinazioa eta partida honekiko zenbakiak errepasatuta eta partida honekiko kontaketa amaituta. Gaurko jaialdiko bigarren partidan sartuko gara bete-betean, bigarrena maila nagusiko txapelketari dagokiona izango da. Eta bertan batetik txapelketan lider diren Maili Barrokal eta Amaia Arrastia izango ditugu, eta Urdinez aurkari Leire Oskoz eta Naroa Agirre izango dituzte. Gero errepasatuko dugu sailkapena, baina bateko zein besteko nik uste argi xamar direla gauzak. Baina dira horiek gero errepasatuko ditugu. Partida hastear dagoenean, kombinazioa badakizu bezain den, batetik Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak jokatuko dute kolore gorriko elastikoarekin, eta Urdinez aurkari Leire Oskoz eta Naroa Agirre izango dituzte. Hortxe duzu partidaren kartela, partida iragartzen duen pantaila irudia, eta hau esan da eten labur bat hartuko dugu, eta gero partida hasi baino minutu zenbait lehenago kontaketari berrekingo diogu, sailkapena zertan den jakin dezazuen zuek ere partida ikusi aurretik. Berehala gara beraz, Lizarratik.
Hemen gara bueltan berriz ere Lizarrako remonti balpilota lekutik, maila nagusiko txapelgetari dagoki ondoren ikusiko dugun partidak. Gaur izariko dira Maili Barrokal eta Amaia Arrastia eta Urdinez aurkari. Naroa Agirre eta Leire Oskoz izango dituzte, azkar bada ere errepasa dezagun sailkapena zertan den. Ez dugu horretarako karterik izango, badoaz eta lau pilotariak kantxara, gero bestela gero izango dugunaren batean. Sailkapena zertan den errepasatzeko aukera, eman dige eskua. Pilotariei epaileak, txapa jaurti du gora. Eta lehen da biziko osakea beraz, Maili Barrokalek aterako du. Hiru partida jokatu dituzte, honen aurretik gorriak eta hirurak irabazi dituzte, haiek dira lider beraz. Eta Urdinak orain arte lekun berrin lortutako garaipenarekin besterik ez dira, sailkapenaren erdialdera begira batzuk eta lider besteak, hortxe azkar zertan diren kontuak, Maili eta Amaia lider, bigarren Iturriaga eta Mendiburu, hirugarren Arrieta eta Galeano, laugarren Aranburu eta Mujika eta bosgarren Oskoz eta Agirre, bosgarrena izango dute gaurkoan, puntu bakarra dute, bosgarren postuan dira eta seigarren Ruiz de Infante eta Orbegozo. Oiana hemen kontuak garbi dira, batzuk gora begia, besteak behera eta puntu garrantzitsua jokoan, bereziki Urdinentzat. Bai, hoi da, gorriak oin arteko partidu guztik irabazi eta konfiantza osoz datozte. Oso ondo jokatzen, bik ondo hartuta, eta Urdinek berriz tanto puntu bakarrakin oin arte, eta bueno, beste puntua beharrezko aurrea bera. Txapelketa luzea da, okerrezpana izan bi partida ditu, bikote bakoitzak eta bosgarrena dute hau, lanerditara ez dira oraindik iritsi, Leire eta Naroa, baina badoa aurrera partida kopurua eurentzat ere, eta puntu bat izateak ez ditu, lasai egoteko aukerarik emango behintzat. Bai, pixkanan puntua pilatzea importantia da, eta bueno, gaur aurrekuen iganden azpeitin ez zuen behan eguniko honen auki, eta bueno, gaur beste aurpegi bateak uste duen da partidu hon bat egiteko aukera dauken. Duela minutu pasatxo hasi da partidako lehen da biziko tanto hau jokoan dugun hau, eta luzeari da izaten partidan sartzeko eta pilotalekuaren ezaugarrietara ohitzeko ondo etorriko zaie. Bai, hoi da. Partidun sartzeko ondo etortzea olago tantuak haseratik enda, bueno, hoi duen eran hasi da. Jokoaren erritmoa aldatzen, indartxu bideratu dio lehen da bizi hanketara Naroa Agirreri eta gero urrundik saiatu da dejadaren bidez tantoa egiten, baina ez du lortu lehen da biziko tantoa bikote Urdinarentzat. Hori, Maili hor hankagaldien hasi da hor dejada egiten txoko aldea, eta bueno, ez zaila ondo atea, hoen gontan. Bat eta huts beraz. Leire eta Naroa aurretik, eta nik uste aurreko partidako sentsazio gazti gauza hura kendu nahiko dutela burutik, baina horretarako gaur lan hona egin beharra dago, eta partidan ondo sartu dira laurak ere. Bai, hoi da. Danak, ardundie pelota, kada batzuk jotzen aurreko tantuen da, bueno, ondo etorre eta segizeko mun. Atzelariak elkarra utxinaian orain, ezkerparetara gaizto Naroak, Amaiak ekarri, aurreraka etorri da. Amaia orain, hau ere ekarri. Leire katzera. Ien tartera, jaso Amaiak, beste jokaldi bat orain, labur moztu da, baina ezkerparetaren ingurura, Maili jaso, bien tartera Naroak bildu du jarraian, eta ongi erantzun dio pilotaka da horri Amaiak. Atzera etorri da Maili, lauterditik bien tartera luze, eta atzetik aurrera berriz ere. Naroak luze eta Amaiari gaizto jarria, edarki atera du baina ezkerparetatik zailtasunik ezpalu bezala. Arellano harrak eta gero gora joan zaio Naroa Agirreri hor zakit. Aztertu izan da eta kentzera baino gehiago joan da. Maili
Pilotaka da horren ondorengoan sarretze din, baina ez du ongio, eta gora joan zaio. Bai, pelota pareta da izan sartuta zeon ez, eta bueno, arrotzea junda, eta gehiagi arrotu zaio. Bana marka joan beraz, bi tanto eta tanto bakoitza alde banatara joan da. Barro kalsakera bat hor, korrigaldian sake ateratzera, luze jarri du eta Naroak edarki ekarri, eta orain Amaiak luzatzeko aukera, eman egin dio, eta partida hasiera benetan aipagarria iruditzen zait. Amaiarena ematen hasi da, eta partidaren hasieratik Mailiri laguntzen, eta aurkaria behartzen, bereziki Naro Agirreri lanik gehien berak jarri bait dio. Bai, Amaia oso ondo sartu da ez, eta nik uste partidu denetan eakusten nahi dela, partidu denetan oso txukunda ondo, seguru, jarduna eta gaurko ontanen naiz da hasiera izan, hasiera ontan mentzetala eakusten nahi da. Eta gero bien tartera atzealdera kargatutako hartan Leire Euskozek eramaterik ez du izan, eta 2 eta 1 gorriak aurretik lenda bizikoz markagailuan. Bai, hor lau ingurutiken jaisten hasi da pelota da gehiagi jaitsi zaio eta txapapea juntzaio. Beste tanto bat jokoan, lauterditik Amaia gerri-gerrian jo eta bikain atzeratu du, eta hor ezkerpareta ere bazuen inguruan, baina beldurri gabe jo du. Beso arrotzera luzatzera eta atzean pilota ederra jarri hasieratik ematen hasi zaio pilotari, eta nik uste beste egun batzuetan baino gehiago ari dela arrotzen eta gozatzen, esku gozoa da berez, baina gaur hasieratik ari da beste ritmo batean lanean. Bai, bueno, aukera dunen beti gozatzeu ez, eta bueno, gaur oin arte mentzatala ikuste eta partidua aurra dejola ikusiko dugu. Lehen Laura atera da Maili eta gauza bere egin behar izan du orain ere. Ezkerparetara bildu zaio. Pilota Naroari orain txostein da erdiratu da, Zabalaldera gero Naroak. Mailik jaso eta ezkerreratu, Leirek atera. Eta Amaiak frontiserdiko pilota. Edarki jasoa eta arro astindua. Naroaren erantzunean ezkerparetara gaizto Amaiak Naroak ekarri. Txokoan barrena luze. Mailik atzeraka etorri da Naroa, baina jasotzeko ez du aparteko zailtasunik eragozpenik izan. Berriz ere aurretik atzera iruterditik bien tartera jaitsi Barrokalek, Agirrek ekarri eta arrastiaren zadaukera frontiserdiko, baina indar handian iruterditik Leirek bildu eta azkar etorri da. Berriz ere ohiko kokagunera aurre aldera, oraingoan Naroari utzi eta Naroak astindu du. Amaiak ekarri iruterditik altxa Leire Euskozek horretxatu besterik ezin izan du egin, gaizto doa gero. Mailik jarritako pilotaka da, Naroak altxa berriz bien tartera, hau ere ez da. Lehengoa baino asko zobea, Naroak ekarri eta orain bien tartera jokatu berik atzera. Jotzea erabaki du. Bergararrak, zestoarrak jaso eta Gipuzkoarrak Nafarrari utzi. Amaiak atzeratu, bosteterditik luze jokatu eta bikaina astindu. Honetan ere Mailik sartzeko aukerarik ez izate aldera. Naroak atzeratu eta Amaiak eutsi hor elkarre hautsi nahian dabiltza bi atzelariak eta pilota arrotzetik, luze astintzetik etor daiteke hori, gero aurrelariak ez dezan izan pilota gozorik eta tanto luze honetan hori ari gara ikusten behin eta berriz. Ezkerparetatik Amaiak jaso, Leire Euskozek atzera batet erditik, gainera etorri zaio, baina inolako arazori gabe atera du. Naroak jaitsi, Mailik altxa, erdi makurtuta. Leirek moztu, indarrandiagoarekin eta biziago. Mailik, Naroak ekarri eta gero Amaiak Zabalaldera. Naroak ere bertara etorri beharra izan zezan. Mailik bien tartera bildu hor hankageldian jodu gainera zetorkiola eta Naroak baina jaso. Leire sartuko da jarraian, erdialdetik Zabalera deja da, ez ark espero bezain doia. Mailik iritsi da eta gero bien tartera
Naroak Amaiak altxa, Leire Oskozek atzera, indar handia darama eta ezker paretzetik gertu zegoenez zaila zen, baina Amaiak jaso oraingoan Zabalera, Amaiek bildu eta Zabaletik Zabalera jokatu. Leire Oskozek bien tartera eta Amaia hor jaisten hasi da eta txapazpira joan zaio, tantoa bukatu beharraren lanak ere izan zitezkeen eta halako badira tantoak ez dakit, gaur hemen lo egin beharra ez dugun izango. Bai, tanto luzia joko du oso, ez? Lau pelotarik sartuta gaina, eta bueno, azkenien Amaia ja hor geistea juntan hortan aldinen dio bera, baina bai, ondik bina dihoazte eta pilotak asko. Eta nik uste hor nekearen lanak ere izango zirela. Bai, zaleteke, ez ja batzutan bukau horrekin, bueno, bera guntzaile. Tanto gogorra ari zen izaten eta normala da halako oren bat galtzea. Egoera denbora luzeko tanto baten egoera izaten denean, egoera hartan. Beste berdinketa bat marken gaiuan, Binakoak kasu honetan eta hemen hasi besterik ez da egin eta dagoeneko ia badira 10 minutu. Hor ere lehen bezala ematera joan da Naroa eta hau ere goiko koltsoira joan zaio. Bai, hor ezkerparetan sartuta zen pelotoi arrotzea gunda eta gehitxo untzaile gora eta txapa. 3 eta 2 eta berriz ere beste pilota bat atera dute. Gorriek hau berria dela uste dut, lehen ez baitute materialik aldatu. Eta behar bada honek ere bizitasuna izango du. Maili oso sakatzaile ona baita, ederki jaso du baina sake gaizto ura Naroa Agirrek eta beste sake bat gero ezkerpadetaren ingurura. Aurrera etorri da eta lauterritik bikainera eman eta kendu gainera. Behartuta sartzen Barrokal. Ezkerparetetik atera eta ederki luzatu du Amaia Arrastiak. Naroak egarri eta berriz ere Amaiak jo behar. Ezkerparetan sartu baina dotore atera. Defentsa lan handi ari da. Pilota zaiaiek eramateko erakusten. Bai, Amaiak atzetiken ezker eskubi oso ondaia luzatzen eta bazartzen, ez? Aipatzeko da bikote gorreiek kontrako bikotiei ezkerrez lan asko inazaiola, asko bazartzeu ebileke. Eta Amaiak bai gaina ezker oso libre auke eta gaina hoxe. Behartu diteu. Beran aipatu genuen oso kontuan hartzeko moduko bikotea izango zela eta ondorengo 2 partidotan ere erakutsi dute. Aurkariari lanak emateko ez dutela inolako beldurrik eta gaur ere bide horretatik ekin diote partidari. Bai, hoi da. Ikusten egiaz bikote osatzen nahi dien gorreiek, nahiz eta aurreneko txapoketa izen alkarrekin. Eta bueno, gaur hasiera honetan ikusten zenbat lan egiten nahi dien, da lana inazten baita bestia ere. Eta horri gainera Amaiaren lehen mailako lehen txapelketa dela erantsi behartzaio, haren meritu handiago ematen dio bikoteari Amaiaren egoera horrek, baina bikainari da, iaz promozio mailan ez zuen gaizke jardun, baina gaur ez ezik txapelketa honetan benetan lan ederra ari da gauzatzen. Bai, ikusten lehen urten ikusi genuen promozioan zen maila zeuken eta horten aukeroi eman zitzaion lehenengo maila jokatzeko eta demostratzen nahi da, jokatzeko moko pelotaile dela eta maila honeko gaina. Gorriak ari dira agintzen eta urdinak orain arte erabat erasoan urrundik sartu beharko du mailik, baina atzean jarri eta gero behar bada aurrean zain erasorako aukera baletorki etzaio etorri eta azkenean Amaiak ezkerparetaren ingurutik atera behar izan du, baina orain berriz ere pilotaka da bakarrak atzean jarri eta agintaritza zer nola eman dezakeen argiari da geratzen. Tanto honetan bederen Mailik aukerako badu aurrera etorri da, baina azkenean mozterik ez du izan. Abiadura handian irten zaio pilota eskutik eta bide horretatik ere mina egin daitekeela frogatu digu beste behin. Urrundik sartuko da Leire, jokaldi egin nahi izan du, gaizto baina jaso. Mailik Barrokalek, ez du nahi beste gozatu Lanztarrak, Amaiak
bien tartera jokaldi eta orain ere aukera garbia, txoko bandejada ona, iritsi da Naro Agirre eta orain ezkerretik Zabalaldera. Luze atzeratu du pilota Magi Barrokalek, Leire Oskozek bildu eta gero Urrundik 3 eta 4 denetik dejada egin du Amaiak, ez dakit hori izango zuen helburua, baina dotore egin du benetan aurrera etorri da, bi pauso aurrera eta egindako keinuagatik, ez dakit ezote den nahita egindakoa izan Oiana. Ez dakit, honek nahita edo nahi gabe baino bitzet. Tanto beharratatzaio eta laugarrena behaintzako. Eta 4 eta 2 eta azkenengo bitantotan lana egin arazten. Ari zaie bikote gorria urdinari, Bai. defentsan luzaro aritu behar izan badut ere eusten eta eusten izan ditugu denbora luzean urdinak, baina ez din aginte makila ez din hartuta. Bai, ikuste ez, dominatzen gorriek aidela, asko aide kargatzen baita Naroa hor atzeak aidelako, aidelako asko botatzen, eta Leire pixka eta jokuzkan utzita, eta bueno, geho etortza izkenen aukerak okar samarrak eta ez du aukera garbik ez da ieukitzen Leire tantu bukatzeko hori eta momentuen funtzionatzen nahi zei aurretik ikoste. Lehen ere aurrealdetik Zabalaldera atzera laugarren kuadroaren ingurura joan behar izan du Leirek eta halako baldintzetan ari behar denean ez da erraza gero agintzen hasi ahal izatea ere, eta nik uste jokoaren ekimena bere ganatzeko zerbait egin beharko luketela. Urdinek orain, Leirek aukera garbia izan dezake, Zabalera indartsu, bere tokitik atera du Magi, baina Alferrik berriz ere aurrera Leirek jotzerako etorri baita. Amaiak ireki, Zabalera, Leire Oskozek eta Jaso. Naroak joko du luze. Gerria sartu eta arrotu, aukera garbia izan dezake bueltan. Leirek ez du behar bezala hor gainean zuen pilota eta azkenean eroso jotzeko aukerarik ez zaio etorri. Zabalera erritmo aldaketa bizkorra eta bizia Magik, Leirek Jaso. Eta gero atzetik aurrera Magik Amaiari sartzeko agindu eta atzelariak luzatu eta eman gainera orain Bergararrak egin bezala bost erditik Jaso. Naro Agirrek doido iritsi da, baina eraman du, ez nahi bezala akaso. Magi Barrokalek oraingoan Naroak atzera eta badirudi aldatu dela tantoaren dinamika. Lehen gorriek zuten erasorako aukera orain baliatzen hasiak direlako urdinek. Ere bien tartera gaizto eta luzesko jarritako pilotako da horretan Naroa behartu du, ezkerrez sarrarazi eta azkenean eramaterik ez. Atzelari zesto horrak 6 eta 2 markagailuan. Lehen etenaldia eskatzera etorri dira Oskoz eta Agirre eta normala iruditzen zait orain arteko joko holdea gorrien besterik ezpaita izaten ari izan dute aukera agintzera pasatzeko urdinek eta pasatzea lortu dutein batean, baina gero pilotaka da bakarrean Maiek erritmo aldatuta, bien tartera luze moztuta mine egiteko gaitasuna duela erakutsi du berriz ere. Bai, eta horretarako ez duela pilotaka da askorik behar. Bai, eta ikustea ez, bikote gorriek erasuen batipotatzeak ateazten nahi diela urdinek, baino geho defentsane bilek oso ondo moldatzen adie, oso seguruek, eta lan asko ezkerrez inazten nahi die Naroa batipatez. Hor, Naroa naiz da oso ondo moldatzen ezkerrak egin, betire pelotak entzien zailtxo egitetzaiu, eta aukera gehiago haidie eukitzen gorreiek erasoako, eta behartuta baita. Eta aipagarria iruditzen zait, keinuzko alderdian, alderdi paralinguistikoan ere nola ari diren elkar uztartzen keinuen bidez bikain ulertu baitute orain arte Magik eta Amaiak, batak sartu behar duenean besteak aginduta segituan etortzen baitita, aurrera edo egin behar den eginkizun horretara. Bai, Magik keinu garbi ustizkon pelota kadako egiten aurre etorre eta Amaiare oso ondo aprotxatzen nahi da, atzea oso ondo luzatuta eta gaina bazartuta. Eta, ikusten nahi da,
partidura ikusten nahi oso ondo moldatzen nahi diela bikote gorri eta da puntuk bere ganatu ditu eta partidu honetan momentuz behintzet aurretik gozte. Eta lanean erosoko ari direla ere nik uste uka ez dina dela. Orain arte erakutsitako mailak. Berratx baitezake hori. 6 eta 2 markagailuan etenaldia amaitu eta berriz ere lanerako gertu dira bibikoteak, beste sakeka izto bat maiek eta pilotaka bakarraren bidez tanto, 7 eta 2. Bai, mailik aspaldi honetan beti izan du sake ona, baina izan honoko txapelketan honetan bat asko asmatzen nahi dela saketik, mina handi egiten nahi dela, eta guaina ja mazki bi tanto ustet, da guaina partiduen hasera da. Hala da, sakez egindako bi baditu eta partidoren hasieran besterik ezkara, hoienak esan bezala oraindik tanto asko jokatu behar dituzte, baina hasieratik nik uste euren kartak erakusten ari direla, korriak. Eta urdinak, luzimendurako aukerari gabe, defentsa lanean egoki eta sendo, baina defentsan aritzeak ez dizu tantoa bermatzen, behar bada aurkariaren akats bateko, baina horren zain ezin da denbora guztian egon. Ez, da goixi, aukerak sortu izin da beltze ez, behaien aukerak sortu izin da, eta, leirek hor aurrien hartutakoen aukera egitzen bukatzeko pixkat aukerak sortzeko, eta partidun pixkat sartu eta aurre itxeko gai dien. Barrokalek atzera, luze. Agirrek jaso eta berriz ere Barrokalek min egiteko aukera, Zabalera azkenean leire abiatu ordez Naroa sartu da. Urrundik lan egin behar, bien tartera gaizto doa, baina ederto jaso du Amaiak, aurrera etorri da Naroa eta honek ere pilotak ibel aldera. Maiik ere bai, Naroak ekarri, eta Maiik jokaldi ahalegina, Leirek eraman baina, eta gero Amaiak atzera, nik uste gorriak Leire jokozkan bautzin nahian dabiltzala, eta partidaren lehen zati honetan behintzat lortzen ari direla euren helburua. Bai, pixkat bere lekutik atea eta ez, atzeaka askotan, eta mina horratzetik aurre egitea, eta momentuz hoi lortu ezin da, gorrien joku honagatik. Eta hor Zabaleako dejada hortan Mailiri bera juntzaio. Eta pilot aldatu dute. Gorriek, orain aurrekoan ere urrundik sartu behar izan du, beste zenbaitetan ere Zabalaldera etorri da, lau kuadro ingurura Leire, Naroari laguntzera, baina tira. Orain pilota aldaketarekin eta sakearekin min egiten has daitezken, 3 eta 7 markagailuan. Oraintxe pasa dio pilota Amaiak Leireri, eta badator sakera lantzeko aurrelaria. Sakeari Amaiak erantzun dio, bien tartera Leirek, eta gero berriz Maik Amaiari sartu behartzuela egin du orduko, ara abiatu eta pilota jo. Eta orain aurrez izan dugun gauza bera gertatu da, atzera ere. Oskozek atzera, gaizto doa eskarpadetaren ingurura, baina jaso, baina arte pizzaurari gabe ari gara ikusten. Esteierriko atzelaria, txokoan beste dejada bat, urruntzen eta urrundik alakoak hain zehatz egitea ez da lan errazena, baina gaur konfiantzaz lepo dela nik uste argi dugula. Bigarrena ala egindakoa, hau ere etzen erraza eta dotore egin du, beste behin ere. Bai. Amaia esaleike gaur oso seguru, beti bezala, baina konfiantzakin ikustela gaur ondo atatzen zaio eskutik pelota, baztertzen asko ari da, eta gaina aukera duenen pare bat dejada bai du ja hor txokuen bukauta, eta konfiantzak egiteu, eta seguru ikustulako bai buru, eta gaurko frontoia ondo torriko zaio, eta aukera dagunen aprotxatzen saioko berritze. Ezagutu ere egingo du behar bada ez da hemendik apartekoa,
baina hemen jokatua izango da, baino gehiagotan. Bai, zailaike hoi. Baina batzutan ezitea etxetik gertu honen okerra jokatze duela, hone ondotorreko zailo. Gaur ezkara hori ikusten ari behintzat, lehen zati honetan. Bera da, laukotean onduen ari dena Mailiri ez arkandu gabe. 8 eta 3 marka joan eta berriz ere ohiko gidalerroa betez gorriak aurretik eta gorriak aurkariak dantzarazten. Oskoz behartu lehen da bizi Mailik eta orain berarentzat aukera, bien tartera berriz ere hanketara eta hau eramaterik ez du izan. Aukera datorkien bezain batean ari dira saiatzen Leire eta Naroa eta aukera apur hauek baliatu dituzte. Aurrena erritmo aldatzeko bien tartera jota eta gero horren osteko pilotak adan Leirek erritmoa aldatzeko. Bai, saiatzen saitu berra duke, ez? Partidu asko galditzea eta partidun sartuta, behan lan hainez, behan jokua eta ez saitu berrako, inorrez da irabazi ezin lehenik eta behanakin saitu berrako. Eta azpitik jokatuta behar bada, hariko da Deserosoen Amaialen gainera etorri azitzaio, baina hanketara jokatu izanak ez dio aukerarik eman aurrera pasatzeko eta egoera erosoagoan jotzeko eta nik uste handik egin beharko diotela minanketara jokatuta. Ba, saiatuko ez, hor askotan konfiantzak asko iteu eta, aukera nik uste saiatuko dela horten konturatze baldin maia bintzat. Leirek aukerako izan dezake orain, gainera bota dio Amaiari, ongi eraman du baina. Orainkoan ere bere aida nagusitzen atzeko kuadroetan, Naroa baino gehiago arrotzen eta aurkariei lana egin arazten, bien tartera Mailik, azkarparetara arrimatua da baina jaso. Naroak beste alakoxe bat, abiadura handian eskute irtena, oraingoan laburrago baina tankera bertsukoa eta gero Amaiak aukera garbiga izan duenean gozatu eta pilota inarrosi atzean luze ipintzeko. Mailik laburrago, Naroak jaso, Naroari datan honetan atzera eta aurrera askotan etorri behar izaten eta oraingoan ere urrundik jokaldia. Amaia arrastia gero hanketara jokatu dio Leirek Mailiri, ekarri eta Naroak fronti sardiko ezkerparetara. Amaiak altxa eta gero Naroak askatu dio oiuaren bitartez. Leireri kontrakantxatik bildu eta txosta joarazi gainera Amaiak ekarri. Aurrealdean baina luze. Leirek Mailiri. Naroak ekarri. Amaiak zabalera. Leirek jaitsi. Mailik bien tartera luze aurreraka etorri da irez sartze aldera Naroa eta bikain jaso eta Mailik bere tokitik atera gainera. Atzera Mailik berriz ere. Jokaldi gaiztoa, Leirek eraman. Pilota gozoa bat erditik ia bostera, bosteta laurdenetik eraman eta kendu. Naroa Agirrek altu erari esker. Irut erditik beste zafraldi bat, hau ere ez da, aurrekoa baino asko zobea. Naroak jasorenkoan zabalera, aire zeraman Leire Oskozek, beste zafraldi bat. Gantxo ona da, etzen erraza hor, defentsalanetik erasora. Gantxoa baliatuta pasatzea. Gero jokaldia Mailik Barrokalek, Leirek ura ere jaso. Eta Naroarentzat aukera, zabalera indartxu, Mailik iritsi da eta eraman bai baina azkenean frontisera iritsi ezinik geratu da kolbak eta hori ritmo aldaketa bortitza Naroak, hor frontis erdiko pilota bideratzea ez zaio aski iruditu, zabalean zen zuloa eta indarra behartzen nolabait min egingo bazioten aurkariei eta alaxe lortu dute tantoa. Hau ere landua izan da eta askotan gorrien lanaren menturan ibili behar izan dute defentsa lanean bat gehiago joarazteko asmotan. Bat gehiago aurkariei, bat gehiago joarazteko asmotan Leirek eta Naroak, baina aukera izan dutenetan erasoari gogor eta zalantzari gabeekin eta tantoa lortu dute beste behin.
Bai, ikusi ditugu batak da bestiak, bai erasun da bai defentsan, eta azkenengo pelotakada hortan Naroak gustoko duen pelotakadatako bada zabalea luze oso ondo moldatzea, eta hor naiz da tanto luzia da neko hon bere indar guztiki joio eta azkenean tanto lortu du. Eta partida nolakoa doan ikusita, gorrien aukera baino gehiago urdinen tantoak egin behar izaten ari diren erasoetatik etorriko dira edo etor daitezke behintzat. Dinamika asko aldatzen ezpada, partida puskatzen ezpada behintzat. Guain ikusi da, beste tanto bat bizi jotako bat gainet horrezaio maia eta ezin izin du ekarri. Eta, seigarrena eta, bi tanto harrema zaizke eta hortxe behintzat mantentzei eman diken partidun. Badakarte partida pixkanaka, eta aulkian duten Felix Barrokalek, Mairen aitak, partida geratzea erabaki du, bestelako sentsazioekin ari direlako urdinak. Baintzete tanto batzuk lortuta pixkat behan dinamika hori aldetzea ez, lehenera bat urdinen gorri mendentza duen, eta betxiat oain behaiena ateatzen nahi die, eta hori lortu nahiko ez, horrekin segitzia. Bi botillero, bi aita aulkian, Mairena batetik Felix eta Ismael, Leirerena bestetik, pilotariak ongi ezagutuko dituzten bi lagun dira, inondik inora Leire erraki ezagutuko duelako Ismaelek eta baita Maili Felixek ere, eta nik uste aholku honak emango dizkietela. Bai, aholkuk saiauko aldan ondona ematen, eta pelotarik saiatzea aholkui kaso egiten aldan egin naiz eta beti izin lortu ez, baina zentrauta segitzeguen danak eta oain arteko partidu bezala gogorra dihoa, eta hola segitzen gutzako interesargei partidu guztintziar. Eta aipatzen ari garen hau ez guzti ez landa, Auspoak ere izan dezakez ere esana, lehen erdia oraindik urrunda, 8 eta 6 eta 8koan gara, eta ordu erdi pasa bada partidari hasiera eman zaionetik, eta behar arnasa luzeagoko pilotaria izateak ere garrantzia izan lezake gaurkoan. Eta fresko zaudenetik, pelota bizi horiek azken aldea meniteu, eta hauetanak gazte die, prestauta dare ondo, eta nik uste partide eutxiko hiela. Hala izango alda bintzat, postuko guinetek egin horre horiko ezpalitz. Amaiera ere, hasiera bezain ona partidak izatea. 6 eta 8 eta beste tanto bat jokoan, eta orain saketik urdinak ari dira erasoan eta gorriak erabat defentsan. Oskozek sartzerik ez, Naroak bien tartera gaizto jarri eta gainera ezker paletara Amaiak jaso, Leirek bien tartera gaizto doa, baina hau ere ekarri. Eta Naroak jokaldia gero, bien tartera berriz ere luze. Amaiak jaso, Leirek ere jokaldi molde bera egin gure izango zuen, baina laguntzera atera zaio Maili Barrokal, Amaia Arrastiari aurreko pilotakadetan atzelaria gehien kargatu dutela sumatu duen bezain pronto. Arrastia sartuko da lautik, luze eman eta astindu gainera lautardi ingurura. Naroak jaso eta berriz ere Amaiak pilotari eman astindu, lautarditik ekarri. Naroa Agirrek, Mailek jokaldia, darra darama baina dotore jaso Leire Oskozek, eta orain partida hasieran ez bezalako konfiantza batekin ari dira lanean, lasaiago eta bestelako sentsazioak erakusten urdinek. Hazi egin dira partida hasieratik ona. Ikusteak saiatzen nahi dela ez, bere joko batean nahien da, hortan seitu berraukela lanien ez, gorrien aurka partidu asko gogortu behar diela partidu aurratatzeko, eta lanen nahi die, eta tantuek lortzen behan lanan erainagatik. Eta horrak ekarri du partida aldatzea, oraindik ere berdintzerik ez dute izan, baina halako joko erakutsita gertuago dute berdintzea.
ez baitira, orain haien menturan, haien lana egin arazten baizik. Atzelariak elkarrekin borrokan ari dira eta aurrelariak ikusle soil orain arte, 3 sartuko da Maili Zabalera, baina kanpora joango zaio. 7 eta 8 beste tanto bat egin dute Urdinek eta orain ere nik uste Maili etxi dutela, azken unera arte txarondi hor pilota arrotzeko kanpora joan zaio eta lana egin arazten ari zaizkienean behartzen dute. Gorrien akatsa. Bai, hoi da, azkenin aukera garbik ez du eukitzen askotan igual aurrean bukatzeko, baina hoxe ladanan poderioz, beste neutxeiteke berdin bali jezitzegu tanto eta hola etortzen bai hola saitu berko eta lana inez berriz beste tanto lortutzeko. Eta saria inondik etortzeko eta nik uste partida gogortzearen bidetik etorriko dela. Bi bikoteak alabiak dira oso seguruak eta partidari eusten ongi baino hobeki dakitenak eta ez da erratza izango defentsa puskatzea, baina zenbaitetan lor daitekela. Erakutsi du azkenengo tanto honek eta hemen mentalizatuta jarraitu beharra dago, baina argi da. Hemen partidaren eskema hasieran izan dugunetik orain dugunera aldatu dela. Bai, konfiantzak ez, azkenen aseran pixkat atea azten nahi zien, da, guain ikusi aukera daitunen lehiri gustatzea hor aurrian tanto bukatzea motzien, da aukera ditunetan guain bezala bukatzen saiakoa. Leirek lehen da bizi, Naroa gero eta azkenean Leireren dejada horrekin lortu dute tantoa Urdinek, 8 markagailuan, baina tantoa bukatu bezain pronto aldageletara abiatu da Maili Barrokal eta baita bere atzetik botillero zuten Felix Barrokal aita eta Jere Iturriaga ere, espero du ezarrez izatea, hor korrika segituan abiatu baita aldageletara, ez dakit ezarri izango duen, espero dugu ezarrez izatea, Oiana. Ez dut uste hola minik eta hartu duenik, baina igual. Tantoan ez zaio nabaritu, baina kaso zerbait izango du. Hain bizkor hartzara abiatu bada. Zerbaiten seinale izan liteke behar bada, baina badator hona Maili eta ez du ezer antza denez. 8 eta tanto gogorrak izaten ari dira gehienak. Tanto gogorrak ari dira gehienak izaten, Oiana. Bai, tanto gogorrak ari izaten eta, izinalik bete aldi bat sumatzi eta, ondo segitzeko modun. Ea, ongi jokatzen jarrai dezakeen. Pilota orantxe pasadio, Amaia Arrastiak Leire oskozti eta badator. Lanzarra, apurka, pilotari boteak eragiten ari zaiola sake ateratzera. Atera du sakea, Amaiak ederki jaso eta kendu gainera. Naroak bien tartera, Amaiak eskatu eta atzeratu eta agindu gainera eman. Berriz ere hau gaiztoago joango zaio baina atera ezker paretatik. Naroak jaitsi, Mailik ekarri eta Leire gaukera urrundik sartzeko jokaldi molde berbera mozketa alegia, Mailik atzera ezkerrez Naroak eraman eta orain Mailirentzat aukera, bien tartera moztu ezkerrez Naroak jaso, Amaia sartuko da lanean berriz ere atzera luze bostetik Naroak eraman, Mailik Zabalera eta Naroa abiatuko zela adierazi dio Oiuz Leireri, gero pilota baztertu zaio Mailiri eta ezin izan du eraman. 9 eta 8 partidan lehen da biziko aldiz, ez bigarren aldiz aurretik Oskoz eta Agirre. Eta hor Naroak pelota pare bat zola zailek buelta ditu eta gero hor Zabaletiken jetxita oso ondo baztertu du eta
eta tantua lortu du behien aldeak. Eta sentsazio positiboak ari dira orain izaten, Maili ez dabil, partida hasieran bezain beste sartzen ari. Maili ez da partida hasieran bezain beste sartzen ari eta Urdinak erosoago dabiltza eta gehiago egintzen. Bai, eta azkeneko tanto hauek lortziekin konfiantza diota gehiago. Izango webe haiek eta leireke hor aurrien oain, pelota hobeto sartu zaio pelota honun bait, eta mugitzen nahi da, eta azkenen tanto lortziekin, partiduako aurrea atatzeko bintzet hobeto. Maili hasi da orain egintzen, lehen da bizi atzean kargatu eta gero Zabalean Leire deseroso sentiarazi nahi du, aire sartu da, gero Zabalera Oskozek berak, Amaia abiatu da inguru hartara eta jaso, baina bigarren ezkerzearra jasotzerik ere ez du izan erdi aldera abiatzen hasia zelako Leirek jo du generako. Bai, hor ondo letu du ez, Zabalea bota daun dejador eta arrestia oso ondo aliau dara, baina ja Amaia barro aldea egiten izala hor zabaldu du berriz eta hor kontrapausuen oso ondo harrapau du Leirek. Venga, Amaia, animo keinu egin dio. Amaiari atzetik dire, baina lanean jarraitu beharra daukate. Partidari bulta emate aldera, sake gaizto jarri du ezker paretan Leire Oskozek, Amaiak jaso. Leirek bien tartera, eta gero Amaiak luze. Antxaren erdi aldetik luze, eta ezker paretaren ingururan aroak gainera etorri azitzaion, baina dotore jaso du. Amaiak bien tartera bideratuteko pilota bat naroak, Amaiak jaso. Herriz ere jaitsi Ariano Arrak, Agirrek ekarri, bolea etzaio oskuan behar bezala sartu Maili eta gero Zabalera. Leire Oskozek, Barrokalek jaso, bien tartera gaizto Leirek makurtuta eraman Amaiak. Zabalera eta atzetik gero bildu. Maili Barrokalek, atzelariari laguntzearren. Leirek dejada egin du txokoan. Maili iritsi da, bipareta gero, Amaiak ere bipareta ordainetan, barruan da. Eraman, bere burua lurrera bota da kontragantxatik Leirek eta gero zer nahi egiteko pilota geratu zaio Maili Barrokali eta pilota buruz gain pasadie aurkariei altuera handia eman da. Hortxe ikusiko dugu errepikapenean, zenbat zabaleratu den Amaiaren pilotaka da, barruan izan denez oso urrunera etorri behar izan du pilota eramatera Leire Oskozek eta gero pilota garbia geratu zaio Mailiri eta ez du birritan pentsatu pilota buruz gain aurkariei pasatzeko. Ba, ikusi hor, gaian aroa oso aurrentziola Leire Zabalin da buruz gain pasadu, Esan behar da hor aurrian Leire botatako bipareta ibin artea nahi bezain beste ez dala zabaldu, eta gero Amaiak indu lana ez. Eark ikusi du biparetako hoi botatzeko eta... Ez da izango behar bada bipareta bere jokaldirik baliagarriena jokaldiak egiteko eta tantoak amaitzeko garaian, baina ausartu da eta min egin du eta bide horretatik etorri zaie gero saria. Hori da. Beste tanto bat jokoan, tanto bakarrera jarri dira Urdinengandik gorriak eta aukera badute orain ere markagailuan parra egin eta hemendik aurretik jartzeko saialdiak egiteko. Eurak ari dira gainera agintzen eta jokoan nagusitzen eta naroa pilota bat ari bestearen gibeletik eusten agintzera pasatzeko aukerarik ezpaitzaio etorri, orain bien tartean jarri du pilota, Mailik ezkerrez zeraman eta gero toki bedera, baina makurrago Leire Oskozek, Amaiak jaso, orain ere moztu, hau ere ekarri eta naroarentzat aukera garbia orain, atzera luze badirudi aldatu dela tantoaren dinamika, jokoaren ekimenari dagokionean behintzat, aurrez Barrokal eta Arrastiaren zen era bat eta orain hasi dira
pilota gehiago arrotzen eta jokoan nagusiago izaten Leire Oskoz eta Naroa Agirre. Bien tarterako pilota, Naroak Amaiak jaso, bien tartera laburrago baina Leire Oskozek eta gero urrundik deja da, bote txarra egin dio Leireri baina jaso eta gero berriz ere aurre aldetik atzea aldera kargatu du jokoa Maili Barrokalek. Naroak jaso, esta dejada bat txokoan, honetara iritsi da eta pilota zabaleratu Leirek, zabaletik kantxaren erdialdera bizi eta indar handiarekin Mailik lenda bizi eta gero zabalean dejada Amaiak. Azkenerako gorriek lortu dute tantoa, Amarna bikaina izan da eta bi bikoteek izan dituzte tantoa bukatzeko aukerak, baina azkenean hobeto gorriek baliatu dituzte. Bai, oso no, pelota, bueno, tanto nasi ez, hor aurrien ezker esku bibili die azkenengo buelta hontan da. Bai, arki ikusi gula hor zabalien utxunie Amaiak eta berriz beste dejada batekin bukaera mandello. Ja gaur baitu bere batzuk bukautakok. Hala egintako hiru baditu eta gaurkoan ari zaio batekin ateratzen jokaldi klase horri dejadari Amaia Arrastia, beste sake gaizto bat Mailik, baina urrera etorri da. Ez dino beto jaso du Naroa Agirrek, bien tartera kantxaren erdialdera Mailik, Leirek jaso, eta gero aurretik atzera bitarditik, lauterdi ingurura bideratu behitu pilota Maili Barrokalek. Naroak jaso, orain ere moztu, baina indar handian. Leire gatzera etorri eta jaso ahal izan du, zabalera berriz Amaia Arrastiak aire zeraman Leire Oskozek eta beste sake bat bateterditik lauterdi ingurura Barrokalek, ezkerrez altxa, Naroa Agirrek berriz ere Barrokalek, txokoan barrena, luze ipini. Naroak jaso, bihen zartera jokaldia, Amaiak Leirek ekarri, Barrokalek atzera, Naroak altxa eta Amaiak izango du orain sartzeko abagunea, irutarditik lauterdi bostera. Agirrek jaso, Mailik jaitsi, Oskozek ekarri eta Maili sartzeko aukerarik laga ez. Agirrek atzera, Maili sartuko da atzera ere. Jokaldia eraman Leire Oskozek moztutako pilota hura bien tartera kantxaren erdialdera. Arrastiak arazori gabe jaso du Naroak, orain ere moztu Amaiak ezkerrez altxa eta zertxo baita zerotu Oskozek eta are gehiago eta are luzeago Amaia Arrastiak horren ostean. Barrokalek ere luze bere buruari denbora eman ez gero aukerarik etorri balitzaio kokatuta egon zedin. Beste sake bat Amaiak, Naroak jaso, Barrokalentzat aukera bitarditik luze, bostetarditik eraman Naroa Agirrek, pilota moztu Barrokalek, Oskozek altxa, Arrastiak moztu eta hor bientzatzen edo bientzat izan zitekeen pilota egokia biak abiatu eta iritsi baitira pilotaren ingurura, baina azkenerako inorrezta moldatu pilota eramateko. Amaika eta Amar. Baita, hoi ikusi berda, esan berda baita berriz ez, Amaiak atzea kargatzen oso ondo ibili dela eta gero aukera dauren ikuste jula utxuniek nola minei eta gaur egile esan bestetan baino ondik eta partidu egiten nahi dela eta ondo irakurtzen partidu eta tantuen nun inleiken ez, baina bilen artea bizi moztutako pelota eta oso ondo bukautako. Eta hau esaten ari gara, kontu eginez, aurreko partidak ez dituela bat ere txarrak jokatu. Beraz, nik uste aipatzen ari garen honek erakutsi duela, edo erakusten ariko dela zer nolako pilotaria den Amaia Arrastia eta lehendabiziko txapelketa izan arren ikusten da ez dela kikiltzen den horietakoa. Ez da, bueno, zeran igual aurreneko partidutan pixkate aurreneko izan da eta pixkate atzeixo o makurtxo ibili da, bueno, ez da, beste eakusten bere gaitasunik, baina partidu oso ona ginez, eta gaur kontan, bueno, pixka lotxagabeo eta aukera dugu zitan bukatzen. Are hobeto, beraz, lehen esan dugu, 9 eta 8 ordu erdi markatu duela kronometroak, eta orain lanardiak pasata 58 minutu badira, bien tartera
Maili Barrokale gero eta ala lortu du tantoa 12 eta 10 eta bitantoko zuloa zabaldu dute gorriek markagailuan. Ba, izan du Eleno ez, gordinek behan susperaldetxoi, aurretik jartzeko aukera hori, eta berriz gorriek gordie behan gaitasun eakutsiz eta lan hainez partidua ekarri eta aurrea egin du eta, hauen berriz deskantsoa hartu eta idea garbitu eta berriz gorriek, urdinek aurre egiteko mondien da segitzeuen. Eta lehen partidan bezala, ez zaio bide argirik ikusten partidari, alde batera zein bestera error baita daiteke, ez dutelako urdinek, ez dutelako gorriek hasieran bezalako nagusitasunik. Ez, partidu oso iztuei joa ez, bai alde bat eta beste ez da ikusten zenek dauken irabazteko aukera galtzeko, bilek izen laizke eta, bueno, ba, oantxe izitea momentua ez, batzutan ez, partidu erdetik aurrea hautsi itea, baina, bueno, nola segitzegoen lau pelotarik, holako egizteien gertau. Astapenean zegoen hautsiego, orain dagoena baino, egoera errotik aldatu baita. Urdinak nagusi izaten hasi direnean, nagusi izaten hasteko aukerak etorri zaizkienean behintzat, hasieran bat ere baliatzerik ezpaitute izan, gorrien joko on eta eraginkorrari esker, baina gero burka partidan sartu eta bestelako gorputzaldia erakutsi dute eta nik uste hemendik aurrera ere horixe bera egiteko eta sentsazio onak erakusteko asmoz izango direla Leire eta Naroa. 12 eta 10 markagailuan aurretik dira Maili Barrokale eta Amaia Arrastia, oraintxe pasadio pilota Naroa Agirrek Maili Barrokali eta badator apurka sakea ateratzera. Bergarako aurrelari abiatuta korrikalditxoan, eragin dio punpa pilotari eta jarri du beste tanto bat jokoan, sake gaiztoa. Naroari gainera etorri zaiona, baina ondo eramana, zabalera Amaia Arrastiak, Oskozbek jaso, Barrokale gatzera, eta bien tartera gero Naroa Agirrek. Arrastiak jaso, Naroak jaitsi, gaizto doa, kolpea tira bai, pilota jo bai, baina azkenean gainean izaterik ez du izan, Mailik jotako azken pilotaka da ark, eta ez dakitor eramatera baino gehiagora ez den joan, nahiz eta zaila izan berez. Bai, hor asko sartu da azkena momentu ez, eta nik uste ekartzea jundala, baino ezin izin dula eskun ondo sartu eta bera juntzaiola, o txapa juntzaiola. 11 eta 12 berriz ere tanto bakarra. Bikote bataren eta bestearen artean, aldea oso murritza eta txikerra beraz. Hemen deus ere erabakirik ez dagoen seinale, sake gaiztoa Leire Oskozek. Amaia Arrastiak jaso, sake bueltan deja da txokoan Leirek eta Mailik eramaterik ez, nik uste hor eramatera baino zerbait gehiago egitera ere abiatzen hasia zela. Jokaldi horri halako beste batekin erantzun nahi izan dio pilota irekitzen hasi dela esango nuke. Bai, ondo erantzun dio ez, dejada horrekin ere Leirek eta gero Mailik zabaldu inaizula ustet, baino nahi baino bajuixo galdu zaio eta azkenen ezin izin du. Makurtuta ere sartu da belauniko eta halako posturak ez dira beti. Erosoak izaten nahi bezain besteko minik egitekoak ez behintzat. 12 markagailuan eta beste tanto bat jokoan, sake hau ere gaizto, Amaiari espero baino gutxiago atera zaio zorutik, baina ongi kokatua zen pilota eramateko. Areianoarra bien tartera orain ere aurrera etorri behar Amaiak, pilota jaso, moztu baina indartxu eta Maili bere tokitik ateratzen indarra erabilita ari da. Gehienean Leire Oskoz eta oso xuxen jokatzen ari da. Partidaren bigarren erdiaren hasieratik ona gauzak aldatzen hasi direnetik ona, sake gaizto bat eta ia pasatako pilota altxatzen eramaten ahalegindu da zelan edo alan pilotari kolpea tirata Amaia Arrastia, baina ez du ezer egiterik izan. Pilotaka da bikaina izan baita. Bai, Urdinek joen gontan pelota oso ondo moitu du ez. Aurrin hor zabalea behartuz aurrena Maili eta gero aurrin arpaduneen Naroak altzatuz. Bueno,
berriz partidua ekarri eta aurretik jartzea lortu du. 3-0 partziala sartu diete aurkariei. Oraingo azken 3 tanto hauek kontuan hartuta, 12 eta 10 baitzen orain urrengo emaitza gorriak aurretik zirela eta horren ostetik 11 eta 12koa, 12koa eta orain aurretik jartzeko 13 eta 12koa egin dituzte Oskozek eta Agirrek eta hori gutxi ez eta beste bat 14 eta 12koa ere egin dute. Sake gaizto hau ere hor ikusi dugu Dilindan Joanik ezker paretara sartu zaiola Leireren sakea Amaiari eta eskua sartu bai, baina eramateko tokirik eta aukerarik ez du izan. Bai, saketik Leirek askotan ito ez, pelota oso goitik etorri eta txintxilik gelditzen pelota horiek ezkerparetan indar asko mamartzai eta askotan hor kosta zaio batzetik ekartze hori. 14 eta 12 beraz, beste tanto bat jokoan, hau ere aurrekoaren antzeko sakea, baina ez balio emaitza berbera izan duena, hor denbora izan baitu, pilota jo eta sakea altxatzeko. Amaia Arrastia, gatzelariak. Elkarrekiko borrokan, pilota zeinek aurkariek baino gehiago astindu nor gehiagokan, eta aurrelariak orain arte pilotari pasatzen utzi beharrean eta ikusle soil izaten ari direla. 3 sartuko da ezkerretz Maili Barrokal, zaila zen baina ahal izan duena egin du eta zertxo bait ardiratu, zertxo bait ireki ere bai. Txokoan barrena moztu indarrandiarekin Leire Oskozek, Amaia iritsi eta luze jarri. Naroak ere arro enantzun dio pilotari eta baita gero azken lauzar arte kolpea aprobetxatuta Amaiak berak ere. Barrokalek frontisartiko pilota Naroak jaso eta alako beste bat jarri Amaiari. Arellano Barrak ekarri eta Leire Oskozek pilota jaitsi. Makurtu eta jaso etzen erraza, baina gero agintzera basatzeko aukera etorri zaie. Pilotak ada horri esker gorriei bere tokitik atera duera bat Leire Oskoz, baina lantzekoak zer egin behar zen ere ongi jakin izan du eta pilota atzeratu du, altuera eman dio. Mailik aukerarik ez ezan izan, tantoa amaitzeko. Atzelariak berriz ere lanean pilota luze jarriz, nola bata ala bestea. Pilota jaitsi Leire Oskozek, Barrokalek erantzun eta eustea zarago pilota atzean jartzeko aukera ere izan du. Beste sake bat, aurrera xeagotik jotakoa. Naroak ekarri, frontisardian da orain kantxaren erdialdean da Maili, pilota moztu, hanketara jokatu dio Leireri, baina lanztarrak eraman du. Ezkerrez sartu da Amaia eta oraingoan eskuinez, 3 terditik atzera, 5 terdi txeira, 4 terdi bostera Naroa Agirrek eman dio pilotari. Leirek bien tartera laburrago jokatu, Amaiak jaso eta doido jarri frontisean, hanketara jokatu dio gero Leirek Mailiri. Bergararrak ateratzeko arazorik izan ezarren. Zabalera Amaiak, Leirek eraman eta Mailiri botez jokarazi. Luze jarri du pilota Barrokalek, bien tartera erantzun dio gero Naroa Agirrek. Aurrera etorri da Amaia eta gainean zuen konturatu den sasoirako, baina ongi jaso du. Bien tartera berriz ere Naroak eta hau ere jaso. Amaia Arrastiak toki berera eta leku inguru berera. Leire gaizto doa Naroarena baina jaso, Mailik boteari itxaron eta pilota irekitzen hasi. Leirek bildu eta gaiztotu, Amaiak ezkerrez erantzun eta gero 3 terditik 4 ingurura pilota luze arrotu eta astindu. Naroak ezkerrera sartu gero Amaiak Naroari zesto barrak ekarri eta Mailik aurrealdetik atzera berriz ere eta ezkerretik Zabalera. Naroa ibili beharrean izan zedin, Leirek aukerakoa izango du orain jokaldia Zabalean, iritsi eta beste jokaldi bat Zabaletik txokorakoa Amaiak eta gero txokoaldetik Zabalera pilota irekita lortu du tantoa Leire Oskozek, 15 eta 12. Etzen erraza jokaldi bati alakoxe beste batez erantzutea, baina gero Zabala zen libre, zutitu du aurretik atzeraka abiatzen hasia bazelako Amaia Arrastia.
lanean sendo eta bikain berriz ere jokaldiak egiteko garaian Leire Oskoz. Bai, hor aurrien, egin beharra dauke ez, gorrien utxeiten zai ezin da haion, eta orduan bere joko gaina pelota moitzita bukatzea, asko hor dauke gaitasun eta hortan nahi da, ez, baina gaina atatzen nahi zizko, eta aukera ditunen moldatzen, da saiatzen nahi da, eta naroak lan asko inberri zindu hor atzetiken. Eta orain ere nik uste jaistera edo jokaldi egitera joan dela Leire, baina ez dio nahi besteko altuerarik eman, horrek gorago behartzuen gainean izango bazen. Bai, hor txapa gaine mozta junda uruztet istea eta gehitxo kontzaio. Izan da galdutako lehen da biziko pilota, Leirek galdutako lehen da biziko pilota alegia, 13 eta 15, eta berriz ere sakea hartu dute Barrokalek eta Arrasdiak, Barrokaleko besan da sake guztiak berak atera behar baititu aurrelaria bera dela kontuan hartuta gaizto doa, baina naroak makurtuta ezkerrez ederki jaso du Barrokalek txokohan barrena luze moztu, baina gertu zegoen pilota eramateko Naroa Agirre. Leireri baztertu zaio pilota ezkerparetara eta dejaba egoera behartuan eta postura ez oso gozoan egin behar izan du eta alakoak beti dira teknikoki zailago jotzeko baldintzak ez direlako honenak izaten. Bai, hor tanto luze horren ondoen, bi motxaok ikusit jau, bi utxeite. Eta saitu berra da, goendikan aurreti di urdinek eta zaite behar. Haupa Leire esan dio, Naroak Leireri segitu beharra dago, baina ez da erraza. Hasieran bezala arnasari eta gorputzari eustea, ordu bete oraintxe partidak eta oraindik ere bide luzea geratzen da, 22. Iritsi bitarte Oiana. Bai, mendik aurrea, ikusiko zenbaten jago luzeko tanto die, baina partidu oso gorra izaten da, pelotaz askokuek, gaina asko muitu eta izin die. Eta bibikotiek nola segitzen da zera indauko bakoitzen nekiek. Hasieran aipatu dugu, behar bada Auspoak gaur garrantzia izan zezakela eta akaso akats gehiago nekatuta egotearen ondorioz ere etorriko dira, hor pilota eskuan behar bezala gozo sartu du Naroa Agirrek, baina zabalera joan da hor kantxaren erdialdetik jokoa zabal alderantz bideratzea izango zen, bere helburu behinena behintzat eta arrotzera joan den horretan frontisarditik gora arrotu du eta kanpora joan zaio. Bai, gehitxo juntzaio. Lehen esan dugu, askotan neitu jokaldile da zabalea oso ondo, baina gehitxo arrotu zabaldu zaio eta azkenengo 3 txeitetxo horregatiken urdinen aldetik berdinketa ekarri du gorriek eta oain beste sake txar bat mailin aldetik Naroantzako eta aurretik jarri da berriz gorriek. 5. kuadro ingurura jarri du bere azkenengo sakea mailik eta hori gaizto zioak ion oso gaizto ere Naroari azkenean arraposturik gabe, erantzunik gabe geratu da. 16 eta 15, hau ere ez talengoa baino asko zobea, makurtuta inguru beretik, 5 eta 4 denetik jaso eta beste pilotaka da ez oso erraz bat. Amaia Arrastiak frontitxardiko pilota mailik, Leirek jaso. Gero Amaiak beste frontitxardiko pilota bat, baina indar handiarekin hori ere ekarri du lantzeko aurrelariak eta hemen gaitzeko lana egiten ari dira gorriak erasoan ari direnean urdinak. Bai, askotantako zaie defentsako lana egitea, pelota txar asko kartzia eta lanan poderiz lehen hori lortu ditue behien tantuek eta oaindik ala seitueko. Aire sartu da Leire Oskoz hor zaila zen, pilota erortzen ari zela airez sartzea, baina azken unen arte itxaron dio pilotari airez dotore sartu eta tantoa lortu du. Eta etzen erraza, hala airea baliatzea.
Bai, gustatzen zaio horra ere ez da ondo moldatzea gaina, eta bueno, bilen artea gelditua bilentzako eta inontzako ez azkenean, da abitu da Amaia azkenen momentu, baino ezin da ondo iritsi. Amaseina beraz, markagailuan hemen oraindik ez gara, edo ez dezakegu esan, partidaren azken zatian, partidaren ondarrean sartu garenik, oraindik ere bidea luzetxoa baita, baina benetan partida ederra ari gara ikusten eta ez gara aspertzen ari eta hori beti da. Seinale pozgarria, emozioaren aldetik. Bai, gaina ikustea, 3-4 tanton aldea bai batak eta bai bestia eta du, baina partiduik ez da utzi. Segin duela nien da hortxo, oain nigen berdinketa batekin namaseina, eta ez da ikusten inor mendeatzen niken, takadaka dejo eta bueno, ber, partidun bukera arte holaxe segitzen gu guztu ongo geha horri behira. Hori da gu, alaxe eginateke guztura horrentxe ari garen bezala partida kontatzen eta horrexeri begira. Partida hasieran behar bada izan dute, gorriek aurretik joko bolada ez hobea kantxan erakutsi dutenean partida hausteko aukera, baina azkenean ekartzea lortu dute, aurretik jartzeko aukera ere izan dute urdinak eta gero gogortu da, asko gogortu gainera, hasieratik ikusi dugu hori, eta orain oso parekatuta dira gauzak, etzen aukera txarra dejada egitekoa, baina txapak txasetu du, Mairen pilotakadaren okerra, 17 eta 16, eta beste tanto gogor bat, oso urrundik sartu behar izan du, pilota moztera edo dejada egitera Maiek eta ala jotzea ez da erraza izaten, zehatz egin hori ditu alako jokaldiak, baina gaur kasu honetan ez zaio, nahi bezalakoa atera. Ez oso atzintzon baita ez, baina bueno, azkenean saiatu berra dau, eta bueno, gainen izan bazan oso zaila izango zen urdinentzako, baina txapa. Askotan burua usteak ekartzen dizkizue, zuei alakoak txapak. Bestenak guztu aitzeitu. Bai, baina norberak joa denean ez da hori gustuko nahi izaten frontiseko beti baita maiteago eta entzuteko gozoago pilotariarentzat. Beste tanto bat jokoan. Txosta. Pilota zaila jarri dio, txosta eginarazi ere bai, Leirek Mairi eta aurkariak behartu eta berriz ere tantoa saria, 18 eta 16, hemen ez dago inor etxitzeko. Ez, danak laniz nahi die, behar ematen da nahiz eta batek markailotik aurre jarri, oen geho bestiek berriz jarri die eta bukera arte emozioa mantentzen nahi die, bai. Eta bi tantora direla ikusi za hemen ez dezagun esan, partida hautsia dagoenik, lehen ere demostratu baitute halako egoerak ekartzeko baliabideak eta gaitasuna izan badutela Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak, lehen ere aurretik jarri zaizkienean 2 tantoz, 3 tantoz partida ekarri eta 16 eta 15 partidan aurretik jartzea lortu baitute. Emaitza hartatik aurrera berriz 16 berdintzea lortu dute urdinak eta 16akotik 18 eta 16kora eureak egin dituzte. Elkarren erreskan 3 tanto eta 3 ez ezik 4 ere bai. Bien tartera gaizto jarritako pilotaka da honetan Leire Oskozek lortu baitu. Amaiak altxatzerik ez izatea. Bai, pelotaka oso bizile horratzen paretan oso ondo jarri dut, azkenin urdintzako beste tanto bat eta 19garrena. Eta etenaldia eskatu dute Mailik eta Amaiak, Felixek, Mairen aitak, mutiloak adierazi dio epaileari etenaldia eskatu dutela eta garai honean eskatua apurka badoa zelako 22garrenera bidean aurrera Leire eta Naroa. Bai, esan laike ez da hola handiken erabakita, baina hor 19 eta 16ko hontan 3 tanto duen aldetxue politie da eta hoxe beste sake batekin hastea Leire eta bueno, urrengo tantoa bira nola segitzeen danake. Partida gogorra doa 19 eta 16, baina lehen hau baino tarte laburragoa. Ekarri behar izan dute, orain tanto bat gehiagokoa da tarte azuloa, baina
ekar dezaketela, ez dugu bat ere zalantzarik Goiana. Ez, oandik lehen hori egin ditu, olako tanto erreska batzuk eta oain egin goitu. Berriz segitzen baue behan joko maila emanez, eta hortan bintze saiatu goi. Eta nik uste aurreko partidetan gertatu zaiena konparatuta hasieratik ez da biltzala. Beste partidetan bezain eroso Maili eta Amaia eta behar bada horregatik ere ez da biltzala. Akaso erasokor eta lasaiago? Bueno, partidu naseran ikusi, behan nagusi ziela eta asko zeroso ibilik ez, baina bueno, gero urdinek behan jokuak ustean hasi die, behaek lanien eta gero aurrien leirek bere jokuak utzi dizez, joku nahastu eta bueno, bentsete pelota zuzenik ez da jeneuki gorriek komodo jokatzeko eta bueno, azkenen hola saitu berrako berriz. Eta urdinei dagokienez, lehengo astean ez zuten, euren eguna izan, alakoak ere gerta daitezke, tarteka marteka, baina ikusten da azpeitikoa aztua dutela. Bai, partidu naseran igual hotxa marra zide, baina gero ja ikusia hauek aurreko partidutan behar maila ondo manduela eta bueno, lehengo azteko egun txagarreta bat izintzala. Baztertu egin du pilota ezkarparetan, biziki baztertu gainera Maili Barrogalek eta tanto alortu gainera hor pilota usaintzerik ere ezbaitu izan. Narbo Agirrek aurrera etorri da pilota eramateko asmotan, baina azkenean jotzerik ere ez du izan, jotzeko aukerarik ere ez zaio etorri. Ez hor goiti bueltan adozten pelota horiek pareta itxatxita txarra galditzei eta partidu naseran erresago izate horiek bueltatzeko. Eta sake gaiztua gero, bikain jaso alere. Narboa Agirrek berak. Beste sake bat atzera, hau ere ezkarparetaren ingurura, hor boteak efektu txarra ekarri du. Harekin batera, baina moldatu da Narboa, eta orain Mailiari da hemen aurkariak desenoso sentiarazten eta jokoa goitik beheran hasten. Amaiak atzera luze. Narboak jaso, Mailik aukerako izan dezake, ez du ezer jakinen aurrean Leire Oskozen gainean eta hori dela medio atzean kargatzeko aukera polita etorri zaiola ikusita atzera bideratzea, joko atzera bideratzea erabaki du. Leirek imintzioa eta Narboak pilota atzera Amaiak jaso eta jokaldia alegina gainera bihen tartera bizi eta indar handiarekin moztu baitu pilota. Mailik atzera, Narboak jaso, Mailik ezkerretik eskumaldera ireki, Leirek bildu, txosta jogarazi, baina horrek ez du ez ustean harrapatu Amaia. Leirek atzera, Amaia sartuko da berriz ere iruterditik, pilota erori zaio hor ez dakit zer egiten hasia zen, baina kontu jotzerik ez du izan, ondo jotzerik ez du izan. Nik uste ja nekin erainegera izin laikela ez, hor normalen galtzatzen pare bat tanto juntzaizko Amaiai hor atzekaldin ezkerralde hortatik, azkenean pelotak asko dien eta bueno, azkenean karga horrek beak eraiteu. Eta nekeak pilotariak erasatea ez ustean harrapatzen gaituen gauza ordu bete eta 12 minutu badira eta partidari hasiera eman zaionetik eta beraz horrek erakusten du zenbaterainoko gogortasuna izaten ari den gaurko partida honetan eta zenbat borrokatu beharra dagoen tantoro zuretzat izatea nahi baldin bada behintzat. Leire berriz ere abiadura aldatzen eta alde horretatik tantoa lortu du bikote urdineak pilota irekita eta garaipenetik hartu dago dira orain. Bai, eta goen Leirek ikusi ez, horra horrien txokotik zabalea oso ondo zabaldutako eta Mailik ezin izin du pelota hori txapainean jarri. Botilleroak animoak eman dizkio Amaiari eta baita gero aurrelari lagunak ere. Hauxe izango da Leire Oskozen azkenengo sakea. Atera du bere azkenengo sakea lantzekoak, Amaiak jaso. Narboak fronti sardina luze hastin du.
Amaiak ekarri. Naroak ere bien tartera luze jarri. Arrastiak eraman. Oskozek jaitsi. Magik ireki eta zertxo bait. Magik jaso eta zertxo bait zabaleratu, zertxo bait ireki. Oraingo banatzera. Eta baita Naroak berak ere. Arrastiak jaso. Eirek urrundik sartu beharra izan du, baina ongi sartu da. Bien tarterako pilota Amaiak. Naroak jaso. Amaiak atzera. Luze, ezkerrez. Esto Arrakaltxa eta Bergararrarentzat aukera orain. Atzera. Lautartitik Naroak. Luze eta are atzerago indar handiarekin gainera. Amaiak ere luze hasten du pilota ez galtzeak. Asko balio du hemen, azken tantoa izan baitaiteke. Jokoan ikusten ari garen hau. Oskozek atzera. Arrastiak luze, hemen inorkeztu amore eman nahi. Hemen inorkeztu jokoan den puntua galdu nahi. Ikusten ari garenez. Luze. Naroa Agirrek. Amaiak eutxi. Leirek irutarditik bien tartera. Amaiak jaso. Eta pilota atzean paratu. Eta baita Naroak ere gaizto doa. Eta azkenerako ez da txapa gainera iritsi. 22 eta 17 bukatu da partida. Benetan bigaina izan da, oso gogorra eta azkenerako defentsa egin behar izateak eta lanean sendo jarraitzeak saria ekarri dio bikote urdinari eta saria ez ezik baita puntua ere. Bai, da lan asko inberrezen du ez, partidu aurratatzeko, bikote gorri honi aurreiteko lan asko inberra dago. Eta, zeran naiz da behan aldeko ez izen partidua, gero ekarrita segin duela nien, bikote gorriek behan lana einarren da, azkenen puntue, behin partetik bukatzen alduen nainetan oso ondo ibili delako, eta azkenen Naroak horratzetik lan asko inberra izin du, gorriak asko luzatzeuelako, baina eutxin dio, oso gutxi galduz, eta Leirek aukera ditunen ondo bukatu aurralde hortan, da puntue, garantzitsu behantzako, eta konfiantzan detik guztua gailego zen gaur. Arnasari bueltza emateko emango diegu aurrena denbora estatistikak errepasatzen ari garenean pilotariei, baina hau ere pozgarria da. Iruneskako xor urbildu dira. Bairen eta Maiaren gana autografo bila erreferenteak ere badira hemen. Bai, beti izatea gustagarri ez, golako harrimatzeinen da atzeko atzidetusten hauek ikustia, eta ondo eta guztua atendituko ditue pelotarik. Eta gatozkegu ere, elkarrizketa esatena, hemen ditugulako garaileak, neskak, hasieratik gogortu da partida, eta lana egiteak puntua balio izan du. Bai, egia esan oso guztua esan dezu bezala hasieratik kriston partida gorra izan da, nik uste bai eta baigu estrategia igualakin etorri gala, atzian kargatziakin, da Amaiak oso ondo eutxi dio, eta fallo egia ez zuen egiten, hasi oso partida gorra, baina bai esan dezu bezala guztua puntuak. Hasieran gorriena izan da erabat, ekimena eta jokoa eurek nahi izan duten bezala diseinatu dute, baina gero suspertzeko aukera izan duzue, eta etorri zarete, zegoen joko onera. Bai, egia esan aukera asko etziguen usten erasotzeko, guk ez genuen nahi gehiagi arriskauz, hemen sakia eta tanto itia oso zaila zen, baina bai izan dezun bezala partida, ziren baieko hobeto txibibili dira, eta gero erditik aurrea guk pelota igual velozidadia ematen genion da gehiago sufritzen zuen baiek. Atzean kargatzeak balio izan du eta eusteak ere bai. Atzeko kuadroetan Amaia eta biak luze pilotari eusten ibili zaretelako. Bai, egia esan kriston partida luzia izan da, atzean kargau eta kargau, baina bai hori. Eta bukaerako zatian aurrelariak sartzeko aukera askori gabe izan zarete Leire, baina izan duzuenetan aprobetxatu duzue, eta mine egin ere bai. Arras partio zai izan da, eta oso gorra, baina bai, azkenian, ongi. Txapelketako bigarren puntua pozik? Bai, arras pozik.
Lanean jarraitu beharra geratzen da, hemendik aurrera partida gozoak ere ez direlako ez aurriko. Hoi da, lanean segitu harrakoa da. Ederki baneskak, zorionak. Bale, mire esker hau nit. Hauexek, garaien izak eta badatoz, galtzaileak ere. Maia partida gogorra izan da, oso. Bai, nik uste dute hasieratik basegiun partio gogorra izango zala. Ikusia lehenengo tantuetan oso tanto gogorrak egon diala. Tantua irabazteko asko landu dira zala. Eta nire esan gaur oso ez dakite gorputetik oso gaizki bili naiz, tripa bastante gaizki, gogo gabe. Eta nik uste dute meritoa gaur uste batez beha maia emate jatela, ze atxean oso ondo guantagotzan aroa bai leirei. Eta nik uste naiz eta partioa galdu resultatu honak ingoia zera. Hasieran zegoen izan da ekimena, baina gero suspertu direnean gogortu bada ere ez dizuete bukaeran aukera askorik eman. Ez, partio gogorra, nik uste tanto oso horrak ondo hasi gazela zeran, tantua gure aldero diala, segun landu inbiak inala, eta lantzen gure alde doria, baina gero partio horretik aurrean batez be sentsazio txarrekin, pixka gorputzez geldi, ez nintzen bate ondo sentitzen, eta gaur Amaiak nik uste lan gehiena berakin da bela. Eta Amaia, beste partida batzuetan baina hobeto ikusi zaitugu gaur. Bai, hasieratik ongi ibili naiz, hartu naiz partiduan, baina hala ere oso ongi jokatu dute aurkariek eta naiz eta gure aldetik alduguna egin dugun meritua jentzat merezita izan dutelako partidu hau. Naroak esan digu hasieratik bigoteen helburua atzealdea kargatzea zela, baina eutsi behar izan diozunetan Naroari. Hasieratik hasi gara gehiago piloteatzen eta tantu oso luzeak egon dira eta ikusten genuen Naroak oso ongi eutsi ari zela partiduari eta hasi gera gehiago mugitzen leireri eta hola, baina hala ere oso ondo ibili dira biak. Galdu duzue, baina tanto kopurua ez da txarra, 17 egin dituzue. Bai, hori da parte bat, hori da oso garrantzitsua, tantoak egitea, eta naiz eta partiduaren momentu askotan galtzen joan, tantuak oso garrantzitsuak dira, eta segi dugu azkeneraino. Eta hemendik aurrera horrexetan jarraitu beharrago lana egin behar da, ondorengo partidak ere ez direlako errazak izango. Bai, oraindik txapelketa luzea da eta partidu asko geratzen zaizkigu eta jarraitu behar dugu uste dut orain arte oso ongi ibili garela eta naiz eta gaur galdu uste dut maila eman dugula eta hurrengo partiduei begira hala jarraitu. Bi aste dituzue eskuak errekuperatzeko, beraz Altxaburua eta eskuak errekuperatu. Eskerrik asko. Hauexek galtzaileen hitzak eta gatozen elkarrizketa postutik emanaldiari amaiera emateko tokira. Oiana, bi partida oso gogor ikusi ditugu gaur, piloteatuak eta lehiatuak izan dira biak ala biak, eta bigarren honetan joko benetan bikaina erakutsi dute bi bikoteek eta amaiera arte ez dugu jakin noren alde egin behar zuen partidak. Ez hori da, aurrenekoan pelotaka da asko izan die, eta bigarren gune bai ez, hasieratik ikusia zenbateko gogortasunakin hasi dien, da bukaeraino hola segitu du eta azkenen urdinen alde eroi da gaurko puntue, baina partidue benetan gogorra jokauta gero. Lehenkoan aipatu genuen, puntuak hemen guztientzat izango direla garesti eta gaurkoak ikustea besterik ez dago alere. Bikote bi hauek bi aste dituzte eskuak errekuperatzeko eta hori eskartuko dute. Bihar jokatu behar izan balute, akaso lanekin ibiliko zirelako, hain partida gogorra izan da gaurkoan. Bai, holakotan bi partidu alkarren segidan diene, eraina izate urrungo honen nekiek, baina oain bauke deskantzatzeko denbora eta urrungoa beharrez ekiteko ondo. Eta aipatu dugu, bihar ere badela jaialdi bat, hain zuzen bihar gaurko promozio mailako garaileak ikusiko ditugu puntu batekin hariko diren Janire Ireide Iriarte eta Janire Sotil
Olatzin Saustiren eta Naia Bertizen aurka, eta ondoren beste herritarrak jokatuko du Leire Galeanok herritarren aurrean Enedi Zarrietarekin batera Natale Aranbururen eta Maite Mujigaren aurka. Partida gogorrak izango dira berriz ere, eta ea birusari buelta nola eman dion Maitek, hemen da gaur, eta aurreko asteetan ere hemen izan da, ikusteko batere eragozpenik ez du, baina jokatzeko arnasak beti bultatzeko denbora gehiago behar izaten du alako iritasunak gainditu behar direnetan. Bai, nik uste ja bigarren hostie badula eta hurrengoako ja, bilarko ja rekuperauta ongoala, eta partidu gorra izango da bilarra segurugo bi bikotegoen artetik eta ondo emerko bintzete. Etorri garrenean Eneritzek esan digu bihar lanak izango dituztela denek ere, baina nik uste partida polita izango dela ikusteko. Naiz eta lanerako erraza izanez behar bada. Bai, nik uste, bai bi bikotiek aurreko partidotan partidu gorra jokatu dituela, naiz eta irabazio galdu, eta bilarre hortan saiatuko ia aurren Eneriz eta Natale joko bizila ateaz, eta aurrek atzien barrez Maite eta Leirek sendotasun bikainak uste normalen da gorra izango segurua. Eta horrek ere izango du luzea izateko arriskua. Baita ere, gaurko bezalaxe luzatu leike, baina aurrien saiagoi tartu azkartxok izaten eta ber, zemozko partidua atatzen. Ez dugu esan, baina biharko jaialdia igandetako ohiko ordutegiekin hasiko da. 11:00 gaur ere izango gara Antzuolako udal pilotalekuan, eta zuek hor bazinete Poz Galanta, han izan ez arren ere baduzue beste bide bat, Zados Pilotaren YouTubeko kanala partidek ematen dutena zuzenean jarraitzeko. Besterik ez, Lizarratik, hau izan da gaurko jaialdiak eman duen guztia, plazer baduzue, bihar izango dugu Antzuolatik, elkarren berri pilotazaleok, izan ongi, arratsaldeon. Arratsaldeon.